Nik iritsi daude Euskal Herrira, necesito algo para este calor. Eta nobedadekin jarraituko dugu, izan ere disko datorrela iragarri duen beste euskal artista batek ere abesti batekin alaitu digu eguna gaurkoan. Eider Sáez abeslariak sorginkeria atera ostean aste batzuen ondoren betirako dela abesti argitaratu du. Hauxe zuentzako osorik Eider Sáez artistaren betirako dela. Dago bitartean pentsatuz momentu hau betirako dela. Eta tarte musikal hau amaitzeko maila internazionalera egingo dugu sarto, izan ere, badaukagu bertan ere abesti batekin lehileratu gaituen beste artista bat, bere azken abesti eta diskarekin leku handi bat egin du musikaren industrian. Siena Espiro abeslariaz ari naiz, eta hau da bere abesti berriena de Visitor izenekoa. I'm yours for hours. You're always mine. All things expire. I know you won't stay, but I seem to inspire you to say that you love me. Say I'm all you need. In the back of my mind, I know I'm temporary. You're holding me for the night, for some pleasure. If that's all we are, know I'll always be a visitor. In your arms. It's in my nature to be cynical. I want to be remembered, so I get hysterical. I wanna be that one thing, some special to you. Say you won't forget me, but you always do.
you love me. Say I'm all you need. In the back of my mind, I know I'm temporary. You're holding me for the night, for some pleasure. If that's all we are, no, I'll always be a visitor. No, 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 no. No, I'll always be a visitor in your arms. Zazpiak eta 31 erlojuan eta iritsi da editorialari bere une emateko momentua. Eta horretarako egunonak emango dizkiogu gure lankide Oñatz Aizpururi. Egunon. Egunon, Iraia, zer moduz? Ondo, ostirala, Bai, ostiraletan hori da, ondo. Vale, hori gero tertulian aipatuko dugu. Hori da. Bueno, editoriala aipatuko dut eta irakurriko dut gaur garan eta naizen sartu ezkero zein editorial duzuen. Bueno, bere zaila bazen ere, Israelek eta Libanok Hizbula alboan utzitan negoziaturiko suetenak arrakasta izatea, batalde xiitak erresistentzia ekintza horori amaiera emateko Israeldarren erasoen zati bat bertan bera uzteko eskaria jarri zuen klausula zuzenean berme gisa. Zein sueten mota da gatazkako eragile nagusienetako baten bizkar negoziatzen dena eta besteari erasotzen uzten diona? Bueno, Estatu Batuak Iranen sartu den arratoiak areagotu baino ez du egin Washingtonen kanpo politika proiektu sionistaren menpe dagoela. Ez bakarrik erasoaldia Tel Avivek bultzatzen duelako, baita Donald Trumpek irteteko Benjamin Netanyahuk Libano bombardeatzeri utzi behar diolako ere. Hori baita Iranen baldintza akordio bat negoziatzen jarraitzeko, alegia Libanon erasoak egiteari uztea. Trump nazioartean barregarri geratzea superlatiboa da, baina horrek ez ditu ezkutatu behar bere kanpo politika erratikoaren ondorio tragikoak, sionismo askatu bati lotuak. Bere erretorika beti gerrazalea da eta nazioarteko zuzenbidearekiko etengabeko mespretsua. Oianaren legea inposatzen duen mundu askoz zalantzagarriago bat ekartzen du ondorio. Eta oianean denen nahi dute harrapari izan. Gastu militarra lur jota dago lur planeta osoan. Eta arma industria bere jarduera eta irabaziak bikoizten ari da. Beiruten eta Libano hegoaldean, Gazan bezala jasaten dute egunez egun armamentuaren ugaritzea. Premiazkoa da ekuazio beliko hori haustea sufritzen den tekuea, baina batez ere pentsatzen eta prestatzen den lekuta. Horrek ezinbestean, Bardeako tiro poligona ixtea ere defendatzea dakar. Eta 2028an amaituko da kontratua, 75 urtez martxan egon ondotik. EH Bilduk, EAJak, Podemosek eta Sumarrek legezbesteko proposamen bat erregistratu zuten atzo hori lortzeko. Egungo nazioarteko testuinguran hori egitea eztabaidagarria litzatekeela diotenen aurrean kontrako logika nagusitzen da. Inoiz baino zentzu handiagoa du. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Eta behin editoriala entzunda, azalen errepasoa ere goizeroko legez egin behar dugu, eta horretarako ere Oñatz zuri emango dizutitza. Hori da. Eta garan kasu honetan editorialeko gaia dakar lerroburu nagusira. Hizbulako hartarazi du suetenak integrala izan behar duela. Alegia, negoziaketak baldintzatzen dituela Israel Libano hegoaldean egiten ari den erasoak salatu duela Hizbulak. Bake sueten horrer ahultasunaz mintzo da azalean gara. Argazken berriz Bardetako tiro poligonoko maniobra batzuk ageri dira.
bi helikopteroetatik erasoa egiten. Horrelako irudia esanguratsu horietako bat, ezta? Maniobrak egiten dituztenean errepikatzen den horietako bat. Bardeako tiro eremuaren itxieraz eztabaidatuko dute Kongresu Espainolean eta Iruñeko Parlamentoan, hala dio Garak. Berrian berriz, urterdia bete du Gipuzkoako zaharretxetako grebak titular nagusian, bukaera arte jarraituko dugu, dio komatxoen artean. Argazkian berriz, Bilboko Euskal Museoaren zaharberritze lanak amaitzear direla eta eraikinaren barruko argazki bat dakar, vertikalean. Bisitariak hartzeko zain dio. Berriako argazki bera ikusiko dugu, bai Deian eta baita El Correon ere. Deian, kasu honetan Euskal Museoko argazkian erakundetako ordezkariak Aburto Bilboko alkatea eta Elisabete Etxanobe ageri dira, eta El Correon berriz argazki generikoago bat esango genuke. Deiako titularrean berriz, PSOEren leire kasua Guardia Zibila tubos reunidos eraman duela, sepiak 2021 batean emandako kreditu bat duela jopuntuan honek dio. Deiako titular bera hori ere ikus dezakegu El Correon, PSOEen ustelkeria, zerdaren ustelkeria sarean, tubos reunidos erregistratu du sepiak emandako 10 milioiren bueltan, kreditu horren bueltan, eta horretaz ere mintzo da Diario Basko ere. Kasu honetan Noticias de Gipuzkoara joko dugu, ekonomia gaiak ere azalean, Mondragon taldea 2025ko kontuak ongitsi ditu eta aurreikuspenak onak dira dio, eta Bilboko Museoa ez, Noticias de Gipuzkoan berriz, Oñatiko Unibertsitateko zaharberritze lanak ageri dira, barruko klaustroa eta bere aurrealde errenazentistako azala berreskuratuko duela dio Noticias de Gipuzkoak. Amaitzeko titularrekin, kasu honetan, Diario de Navarra, titularrean Guardia Zibilaren ukuak, Santos Zerdani sepi diru laguntzen banaketan rol garrantzitsua izan duela dio, eta argazki bera dute antzekoa behintzat Diario de Navarrak eta Diario Baskok. Bietan ageri dira Elgoibarren hildako 5 foruzainen belatoki kanpoaldeko irudiak. Diario de Navarran foruzaina Guardia Zibilekin besarkatuz, malkoak ezin eutsi eta gauza bera malko artean Diario Baskon ere foruzaingoak negarrez ageri direlako iraia. Mi esker oinat oraintxe egongo gara tertulian. Oia. Gero arte. Kulturklik. Badugu musika, antzerkia, dantza. Kulturklik. Badugu zinema, magia, zirkoa. Kulturklik. Badugu literatura, artea, bertsolaritza. Kulturklik. Kultura agenda osoa atari bakar batean. Kulturklik.euskadi.eus. Badugu plana. Kulturklik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Naiz irratia. Wanna stay in the sun where I find I know it's hard sometimes. Pieces of peace in the sun's peace of mind. I know it's hard sometimes. Yeah, I think about the end just way too much. But it's fun to fantasize on my enemies who wouldn't wish who I was. But it's fun to fantasize. I'm falling, so I'm taking my time on my ride.
we have a list of people that we would take. A bullet for them, a bullet for you, a bullet for everybody in this room. But they don't seem to see many bullets coming through. See many bullets coming through. Metaphorically, I'm the man, but literally, I don't know what I do. I'd live for you, and that's hard to do. Even harder to say when you know it's not true. Even harder to write when you know that tonight there were people back home who tried talking to you, but then you ignored them still. All these questions, they're falling like, who would you live for? Who would you die for? And would you ever kill? I'm falling, so I'm taking my time on my ride. I'm falling, so I'm taking my time on my ride. Taking my time on my ride. I've been thinking too much. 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 Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I'm falling, so I'm taking my time on my ride. I'm falling, so I'm taking my time. Taking my time on my ride. I'm falling, so I'm taking my time on my ride. I'm falling, so I'm taking my time on my. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking too much. Help me. Ez nuke ikusiko iparraldea eta arezenako ez Euskal Herria tresna hori gabe. Festivala beti kokatu da alternatiben eraikuntzan. EHZ-ak 30 urteko bidea egin du. Uinen hildoan podcastean jaso dute ibilbide hau, protagonisten elkarrizketekin eta EHZ-aren azken 3 hamarkadetako soinu artxiboan arakatuz. Zentako ez dugu gure proposatzen. Musika, historia, kultura, garai hartan etzen alako besterik. Astelenetan 8:00 Naiz Irratian. Uinen hildoan EHZ eta festibalaren 30. urte urreneko podcasta. Balada, luzea konposatzen Zintzo izatea, ustela erakustea Soinek zela usten unen Arrituko, bazaitu ere Nita zarro, egoterare Iritxilare Zazpiak eta 53 erlojuan eta iritsi da tertuliaren unea. Horretarako, egun honak emango dizkiet, berriro ere Oñazaizburi eta Zalaba Badiola, egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Bueno, oraingo Zalaba bakarrik, ondo. Ondo, ostiraletan beti ondo. Bai, ez da. Egia esan, gaur gizen alarmak fastidiatu nau, baina pentsatu dudanean ostirala zela eta asteko azken alarma zela, pozik, esan barren pozik esnatu naiz, ez, bueno, pixka lagundu du, positibien horretan. Bani, ostiraletan pozik esnatzen naiz. Bai. Osea, bueno, lanera noa, baina bueltatuko naiz momenturen baten lanetik eta ia seguro izango da. Baita ere, hori egia da. Bai, gero 12:30 bera da pozik egongo naiz, orduan bai. Ezakit, Oñazaizburu hor daukagun, ez da?
Egunio, mikrofonoa moztuta, kendutan aga mikrofonoa. Bale. Zer moztu Zain oinaz? hitz egiten eta esaten, no, ez dakit. Ignoratzen ari dira. Bai. Ondo, bai, esaten hon igual bihar esnatuko zala berriro, iraia goizian goiz, ez? Nahi gabe edo, ez? Bai, hori bai. Justo batzo, lagun batekin izketan esan nion, ordutegi honekin gero asteburuan kostatzen zait lo egitea. Nire gorputzak hartzen dutelako erloju hori eta goizeko 7:00 ja nire gorputzak esaten du, venga, ez da? Nahikoa. Bai, nik iraia gomendio bat emango dizut. Vale. Errekuperatu lo orduak aldozun modua, baina errekuperatu. Asteburuan esaten duzu? Asteburuan edo siesta txikiak botata edo zerbait. Ez gorputzak nabaritzen du. Siesta zale 0. Ez ditut bate gustuko. Orduan asteburutan. Bai, hori egin marko dut. Intensiboa egin asteburutan. Bai, oera azkar, monte, ez da. Bai, hori egiten dute. Egin normalean, bai. Baina egia da gero goizean goiz nire gorputzak esaten duela, venga, altxauetik. Bai, bueno. Bueno, eso. Goiz esnatziare badaka bere aldeuna, Bai, esaten dute ja egin beharreko gehien ainak, kaso, ja. Bai, hori egia da, bai, guztiz. Nik, zuek gaiak atera baino lehen, nik gai bat atera nahi nizuen, bietako inoregun hauetan azkenen etzodetelako Donostiako erredakzioan, eta azken biegunetan, malenetan ere esku geratu da, urrengo ostiralean izango dugun pilotariaren promoa egitea. Hori da. Bueno, oinat, ezakitzuk ikusi zenuen ala ez? Kartela bai. Bai, kartela mundiala da, Bale, gauza da zaloa jarri ditugula kartelak erredakzioan. Amigo. Bai, jarri dugu bat sarreran, beste bat erredakzioan, eta beste bat bazkaltzeko txokoan. Eta hori noiz atzo? Eren egun, Malenek jarri zituen bi kartel, nik atzo goizean beste bat jarri nuen, erredakzioan, eta gauza izan da, egin dugula berrikuntza bat, dela, jarri dugu, porra egiteko Excel bat. Vale. Kartelaren ondoan. Eta, hasi gara egiten. Bueno, entzuleria zaldo, venga, idaia. Vale, gauza, nik, ez dakit zeinen ideia izan zen egia esan. Nire ez dakit. Garaterena, bai, ez da. Bueno, gauza da, Jon Garate eta Iker Gurrutxaga lankideak izan dutela erronka, botazio, ez dakit zeinek zeini botazion erronka, pelotan, eskuz hori da, Garatek, Iker hasita 15 tutx, Garatek esaten zuen 22 irabazi egingo ziola. Eta hortik hasi zen erronka, eta gero ez dakit nola, oinat hauzuka azalduko diguzu, batu dira oinat, Jon Telleria eta Aritz Santamariaren kontra. Bat diren kontra. Porra zerena da, partido estelarra, ez edo? Garate eta Gurrutxaga da. Ez, dena. Biak, bai, zuek ere. Emaitzak argazki atera dieten, nahi badituzu jakin. Ez dakit. Batea zen, guria ez dakit, beste gabezatzen dut. Beste partido bat, ni hasi nintzen, venga, ba. Ni ez da zuri izan izan, male, venga, zunekin, beste, hola hasi zen, denak ez ezkoa, eta zan, ba, venga, ni bin kontra, nahi zuten. Eta, poso izan. Guau. Bai, nik esan nuen, pena maten zidala partidaren parte ez izateak, tarduan saiatu naiz, malen konbentzitzen, malen nire kontra egiteko. Bitu. Baina ez dut lortu. Ez. Orduan, zara, azuk hau ezakizu, egingo duguna da, lehenengo 12etako partida sorpresa denez eta inorrek ez duenez partida hori egingo du denok batera. Hada, berotzeko, jolastuko gara txokotan. Joarrek ez dio. Joarrere. Bai. Denok kontra. Joarre zen momentu hartan, bono komunera, no? Hori da. Bai ez dio. Hori da, egingo dugu denok kontra txokotan jolastu. Pixkat berotzeko. Bale, nik, entre miopia eta esku txikia duela, ez dakit pilotak eskua joko didan. Eraman dezake pala bat. Ja, beste aukeratu da. Lasai, Malenen ez ezkoa izan zen partidarako, berak eskuaren erdian zulo badaukala. Eta orduan pelota pasa egiten zaiola. Hori izan zen bere argudioa. Esango izuet, kinielak nola dauden. Oraingoz, 100 handi bat, lehenengo partidan oinatzen alde. Bai. Esperantza du jendea. Bai, egia esan orokorren gendutat Telleria zure kontra joan zela, noski. Gainera, maitzak ikusi zituenean pikatu egin zen, esatzen, baina nola ba! Eta gero, bigarren partidan, uste dut
denok karateren alde gaude. Ai, ostras, pues Iker. Ostras, pues Iker pikatuko da asko, Bai. Bueno, txagero, Iker edu jai, eta bengo da entrenatzen, eta ez. Bai, esan zigun entrenatu egingo zuela. Aste hau Agian, jai ez. dauka, eta esan zuen entrenatzeko erabiliko zuela. Orduan, joango gara aktualizazioa egiten. Hori da, badezpada entzuleak ere testu inguruan jarriko ditugu, datorren ostiralean pilota partidua naiz irratiko pilota partiduak daude. Sare sozialetan igoko ditugu gauzak, Ni horren hombre baietz. Teiriak baizko eman zidan. Orduan, ni horren arduradun gauzak igotzeko sare sozialetara. Azte presioa. Ez du balio atzera botatzea, Entrenatzen hasi beharko zen. Ja, bai. Berez, bueno, ez dakit zuek nola hitzartu duzuen, oinatz, baina berez, Jon Garat eta Iker Gurrutxagak adostu zuten ezin zela entrenatu. Guk ez dugu, gure izan da pixkat improvisatu. Bai, ez da. Ja, eski Garat eta Ikerrena uste dut atzetik datorrela. Claro, guria hemen norbait jarri behar da aurretik, eta venga, jazta, hola izan zen. Bueno, Telan sartu gintuzten, eta jazta. Ni naiz pasillitoa egitearen aldekoa. Pasillitoa egin behar dugu, hombre. Vale. Mira, joarriko horri baiet izan dio. Hortako bai, Horta, pasilloa bai, gero jolastea ez. Bueno, gai hau alde batetara utzita, joango naiz aktualizatzen ea norbait gehiago animatzen den kinielara. Zer ekarri guzu, Itxaron, hau itxi aurretik. Bidali Bilboko redakziora ere kartela bintzate PDF eta informatuko dugu. Vale. Claro, guk ere hemen gure kiniela egiteko. Vale, perfecto. Malenek daukasik esango diot zuei bidaltzeko, zuek eran jartzeko. Eskerrak irratikoa gaudela. Bai. Eta animatzen dugu. Saltxa pixka. Bai, saiatu ginen jendeak komenzitzen kinilan parte hartzeko, baina oraingoz bakarrik Begotxu eta Lourdes ekartu dute parte. Onenak. Onenak dira, bai, guztiz. Baina beste inorrez animatu. Saiatuko gara aurrengo astean norbait gehiago animatzen den. Venga. Zaloa, ez dakit, zurekin hasiko naiz ikusi dalako aktualitateko albiste bat akartzula. Bai, egia orain barrez egon ostean bizia joia dela kontua, baina, bueno, jakingo duzue, atzo hil zela Marjane Satrapi, 56 urterekin, gogoratuko duzue, agian entzule finen bat badugu, liburuaren nazioarteko egunean, kulturrariako Garazi Kastaino lankideak, eskatu genion berari eta Amaia Ereñagari, liburu edo, kulturarekin zer ikusia duen, liburu eguna izan da, liburu bat komeni, gomendatzea. Eta Garatzik ekarri zuen liburua izan zen Persepolis. Marjane Satrapiren liburua da, autobiografikoa dena, komiki itxura duena, baina oso potentea. Benetan, gomendatzen dizuet nik ere irakurtzea. Nik ez daukat irakurreta, pendiente daukat. Direz. Oso interesgarria da. Egia da, liburu, potoloa dela, komiki potoloa dela, baina pipa irakurtzen den liburu bat da, eta jartzen ditu fokuan pila bat hauzi guk agian gure Europa zentrismotik ikusten ez ditugunak. Esan dizuet autobiografikoa dela, irandarra da, edo zen Marjane Satrapi, gaur egun bizi dugun testu inguruan gainera, esan dezakegu inoiz baino presenteago dugune auzi bate dela, eta kontatzen du bere bizitza haurtzarotik eta irandik aldekin zuen erarte. Eta ezkondu zen erarte, eta kontua da, eta ekarri nahi nuena zen polemikan sartu gabe, eta, ez du nahi emetik beste auzi bate zabaldu, baina familiak, Marjane Satrapiren familiak zabaldutako oharrean, bere hiriotzaren berri ematen duena, esaten dute penaz hil dela. Bai, tristeziaz hil dela. Bai, nik egia esan hori irakurri nuenean, lehengo pena izugarrianik ere, oso gustoko dudan autore bate delako, begira jo zidan, nola penaz eta nola horrela, eta gaina edabide guztiek ganera, eta guk geuk ere penaz hil dela. Da hor, hasieran kritikaz, ostras,
nola hil daiteke pertsona bat penaz? Eta nola utzi dezakegu, ez? Hasieran egin nuen hausnarketa zen, nola utzi dezakegu osasun mentalaren auzia hain albo batera eta pertsona bat penaz hil dela esan. Hasieran pentsatzen nuena zen, guazen, ez, osasun mentalaren auzia jartzera orain bai fokuan eta pertsona bat ez da penaz hiltzen, pertsona bat hiltzen da depresioz hiltzen da, eta ez, pena da ondorioa, zerbaiten ondorioa. Bueno, kontua da, eta gaur irakurri dut, hil daitekela penaz pertsona bat, bai, noski kausa bat da, gorputzak fisikoki sentitzen duena edo heriotzaren zergaitia fisikoa da infarto txiki bat izatea bezala, ez dakit nola da, bueno, bai, hormonaren bat edo gehiegi sortzen dela, eta bueno, horrek bihotzak ez duela onartzen, eta miokardio, infarto de miokardio deitzen zaion batekin hiltzen zara. Baina badaude ikerketa asko existitzen dela aukera tristeziaz hiltzeko, eta deitzen zaio bihotz apurtuaren sindromea, abombamiento apikal gazteleraz. Eta horrek eragite izula fisikoki esango. Hori da. 80. hamarkadan Japonian horren inguruan egin zuten ikerketa eta konfirmatu zuten baietz posible dela, gainera orain bihotzaren fundazioa izeneko fundazio batek azaldu du 185, hau jasoten duen 185 gainera emakumeak direla. Egia da azpimarratzen dela estres emozional edo fisiko handia jasan ostean gertatu daiteken zerbait dela, eta kontua da, esaten ari nintzela, niri ere eskemak apurtu dizkidala apur bat horrek, eta hasieran kritika egitetik konturatzera, begira. Kendu gabe, osasun mentalari pisua kendu gabe, noski horren atzean ere badago, eta familiak berak ere, edo gertukoek esan dute, depresio handi batetik pasatzen zegoela satrapi bera, orain dela urte bete hiltzen bere bikotea, eta horrek sortu ziola bai mentalki eta bai fisikoki gaixo egotea. Bai, gainera, nik hori goizan irakurri dut, irratirako albistanik ekarri dut, eta irakurri dudanean pena zildela nik ere hasieran erreakzio berdin jauki nuen, eta hasieran pentsatu nuen behar bada referentzia egiten ziola berak idatzitako zerbaiti edo horrelako zerbait, eta gero irakurri dudanean dena izan dela bere senarra orain dela urte bete galdu zuelako, eta kontatzen zuten familiakoek bere bizitzako maitasuna izan dela, eta bera galtzeak asko suposatu diola, eta pena asko eman diola. Nik hor nire inguruan barkatu ikusi ditut kasuak, adiez, nire aitona amonak oso lotuta zeuden, eta nire amona hiltzenean nire aitonak sekulako berakada eman zuen, eta hori dazkenean, zure bizitzako, ondoan daukazun pertsona garrantzitsuena galtzen duzunean, azkenean, bakarrik aurkitzen zara, eta nik adiez hau terapian asko lagundu dut, tristura badela emozio zailenetako bat gestionatzen eta lantzen ikasteko, azkenean hormonalki asko eragiten dizulako, estres hormona asko askatzen dituzulako, adrenalina eta antzekoak, eta azkenean bizitzarekiko interes hori galtzen duzulako, eta zaila da hortik gora joatea, hau da, azkenean da depresio moduko bat, baina gorputzak fisikoki pairatzen duen zerbait. Orduan, gero hori irakurri dudanean nik ere irakurketa asko egin ditut eta ikerketak eta ikusi ditut, eta egia da, oso gutxitz egiten dela horretaz, baina azkenean ohiko gaixotasunez gain badaudela beste asko, kasu honetan bezala, pena ziltzea bezala. Bai. Gehiago da kronifikatzen denean, ez? Bai, hori da. Bai. Baina dela niko honi ere eta titularrean gelditu gabe, pena zildela, titular horretan gelditu gabe, azpimarratuko nuke. Pena ziltzearen zergaitia ere
horren oinarria osasun mentalean dago. Bai, guztiz. Zaindu egin behar dugula, inbertitu egin behar dugula horretan noski. Eta hori nire partetik. Hori azpimarratuta, batean intenso gare gara gustatu zait, hori azpimarratuta utziko diogu albistei bere tokia, eta astelenean izango dugu elkarren berri, asteburuan. Asteburuan. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri naiz irratira. Hizbolaren armagabetzeak baldintzatuko duen su-eten berri bat adostu dute Israel eta Libanoko gobernuek Hizbola gabe. Menia beraz, anbigotasunez eta zalantzaz beteta jaio da, eta milizia xiitak iragarri du jada, ez duela Israelek errespetatuko ez duen su-eten humilagarri bat onartuko. Zaloa badiola, egunon? Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, Ameriketako Estatu Batuen babespean Libanoko eta Israelgo gobernuek su-eten akordio bat iragarri du. As a result of U.S.-led negotiations, Israel and Lebanon agreed to the implementation of a ceasefire. The ceasefire is contingent on a complete cessation. Naam Kasem, Hezbollah alderdi miliziaren buruzagiak aldarrikatu du edozein su-eten osoa izan behar duela Libanoko eremuen arteko bereizkeriarik gabe. Orain artean iragarri eta Israelek erasorako baliatu dituen su-eten faltsuak kritikatu ditu, erasoa mantentzen den bitartean erantzungo dutela esan du. 75 urteko funtzionamenduaren ostean EH Bilduk, EAJak, Podemosek eta Sumarrek bardetako tiro poligona behin betiko istea eskatuko dute diputatuen kongresuan. Ekimenak Defentsa Ministerioari eskatzen dio erretamendu kontratua ez berritzeko honen indarraldia 2028an amaitzen baita. Taldeen ustez data horrek aukera bat irekitzen du etapa hori behin betiko isteko eta lurraldearentzat etorkizun desberdin baterantz aurrera egiteko. Lege berri baten argudiopean agerraldi bateratua burutu dute Aitor Esteban eta Eneko Anduezak aktibitate ekonomiko iraunkorraren urgentziazko neurrien lege proposamena eraman dute Gasteizko legebiltzarrera. Gainera, bi buruzagiek azken hilabetetan izandako liskarren osteko lehen agerraldi bateratu izan da hau, kazetariek beraien harremanaz galdetu dute eta kazetari batek ere eskatuta elkarri esku eman diote prentsaurreko amaieran. Un apretón de manos se darían. Joder, pues si nos lo damos muchas veces. Un beso no, Ikuspuntu ezberdina izan arren gobernatzeko akordioetara heltzen direla esan dute. Ez dute adierazpenik egin igerilekuaren memea, enplegu publikoaren legea, ala hauteskunde orokorrak aurreratzeko eskaeraz. Eta horiek gara esango dugu ere Euskal Autonomia Erkidegoko fiskaltza nagusiak ez du deliturik atzeman adingabetan iraungitako txertuak jartzeagatik, bai baina egiturazko akatsa eta berriro txertatzeko erresistentzia artxibatuak gelditu dira fiskaltzak albiaturiko diligentziak. Leire Diez, PSOEko kideoi bizkaitarraren aurkako ikerketa tarteko Guardia Zibilaren uko unitateak Tubos Reunidosen Bilbon duen egoitzaren miaketa burutu du. Ukoren atestatuetako batean, agenteek Sepik Tubos Reunidos merkataritza sozietateari emandako 112,8 milioi euroko mailegua aipatzen dute, bai eta 3 izeneko WhatsAppeko taldeak Leire Diezek, Vicente Fernández Sepiko presidente ohiak eta Antxon Alonso enpresaburuak osatua laguntza hori emateko ekintzak egin izanaren zantzuak ere eta horregaitik 114.000 eta 50 euro jaso izanak guztira Mediaciones Martínez enpresaren bidez. Kirolarloko indarkeriaren, arrazakeriaren eta xenofobiaren zein intolerantziaren aurkako estatu batzordeak Sadar futbol zelaia 2 hilabetez ixtea proposatu du. Erakundeak gainera 200.000 euroko isuna jarri dio Osasunari joan den maiatzaren 22an Getaferen aurkako partidaren aurretik jendetzarentzat irekitako entrenamenduan sarbide kontroletan izandako irregulartasunak aipatuz. Batzordeak talde ultra baten simbologiaren erakutsitzela aipatu du indar gorriri referentzia eginez. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokenez bada nabarmentzeko jazoerarik? Istripu bat izan da gaur goizean, N1 errepidean 452. kilometroan Lasarten Irungo norantzan errei bat dago itxita eta horren ondorioz 3 kilometrotako autopilaketak daude. Adibili beraz bertatik igaro behar izanez gero eguraldiaren xetasun guztiak, Iker Ribarluzeak.
Eguraldiak pixkanaka egonkortzera egingo du ostiral honetan. Goizean ipar partean hodei dezente agertuko da eta oraindik zaparradatxo batzuk emango dira, bereziki kostaldean eta gehien bat lurraldearen ipar ekialdean, hau da Gipuzkoa ipar ekialdean, Nafarroa ipar partean eta ipar Euskal Herrian. Aldiz Hego Isurialdean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta giro ateria izango da. Arratsaldean ipar partean ere atertu egingo du eta hodei baxuek desagertzera egingo dute eta Hego Isurialdean aldiz arratsaldeko lehen orduetan giro eguzkitsua izango da. Arratsalde erditik aurrera erdi eta goi mailako hodeiak ugarituko dira mendebaldetik barrena, baina inolako ondoriorik ekare gabe. Goizean ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean aldiz ipar ekialdera egingo du. Temperatura minimoek bera egingo dute, 7 eta 13 gradu bitartean errendituz, maximoak aldiz gora egingo dute eta temperaturak atseginagoak izango dira. Ipar partean maximoak 18 eta 21 gradu bitartean joko dute goia, eta Hego Isurialdean aldiz 20 eta 25 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Jarraizpurua teknikan, ekainak 5 da, ostirala. Informazioaren aria. Euskal Autonomia Erkidegoko fiskaltza nagusiak ez du deliturik atzeman adingabetan iraungitako txertuak jartzeagatik, baina bai egiturazko akatsa eta berriro txertatzeko erresistentzia artxibatuak gelditu dira beraz fiskaltzak abiaturiko diligentziak. Carmen Adan del Rio fiskal nagusiak ebatzi du ez daudela akusazio penal bati eusteko nahikoa elementu naiz eta jasota uzten dituen erabaki katearen hainbat gabezia besteak beste txertoek indargabetzen dituzten birus eta gaixotasunekiko esposizioa. Fiskaltzaren autoak jaso du ere Osasun Sailaren zuzendaritzatik kasuak identifikatu eta txertoak berriro jartzeko posizio teknikoa lehenetsi zela eta hala ere hainbat lekuko azaldu dute berriro txertatzeko prozesua etenda gelditu zela goiaginduen ondorioz. Osasun Publikoaren zuzendariak kesak jaso zituen txertoen aholku batzordea deitu izanagatik. Balaber, onartu gabe gelditu zen berehala krisiari ekin eta berriro txertatu familiei komunikatu eta Osasun Saila Osakidetza zein komunikazio arloa koordinatzeko proposamen bat naizek argitaratu zuen moduan iraungitako txertuen berri izan zenean otsaiak 19 eta 20an iraungitako txertuen berri eman zitzaien familiei. Hala ere, otsaiak 21ean prozesua eteteko ala isiltasuna mantentzeko aginduak heldu ziren. Pazientearen defendatzaileak jarritako salaketari dagokionez, fiskaltzak onartu du. Arrisku egoera bat izan zela jarritako dosiek izan zuten eraginkortasun galera dela eta autoak ere jaso ditu, inprimaturiko Osasun Sailaren hainbat komunikazio, baina hainbat atal falta dira. Eta Euskal Administrazioari dagokionez ere, esango dugu, lege berri baten argudiopean agerraldi bateratua burutu dutela Aitor Esteban eta Eneko Anduezak aktibitate ekonomiko iraunkorraren urgentziazko neurrien lege proposamena eraman dute Gasteizko ganberara. Aurkeztutako lege proposamena dagoeneko maiatzaren 15ean iragarri zuen Imanol Pradales lehendakariak etxebizitza arloko urgentziazko neurriekin egin moduan EAJ eta PSek talde parlamentarioen bidez aurkeztu dute legea epeak murrizteko, baina bereziki aholku batzorde juridikoa, genero eragina, eragin linguistiko, ingurugiro eragina, ala memoria ekonomikoaren txostenak saiesteko. Imanol Pradales lehendakariak autopista gisa aurkeztu zuen legea. Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusiak berretsi du karga administratiboak murrizteko direla. Vamos a reducir las cargas burocráticas, lo que permitirá acelerar la tramitación de esos proyectos estratégicos y vamos a reforzar la seguridad jurídica. Aitor Estebanek ziurtatu du lege proposamenak eragina izango duela trantsizio nekazaritza ingurumen, portu eta bestelako legeetan. Proposamenak sortuko duen eraginkortasun administrazioa defendatu du. Prozedurak eurentzako azkartzen dira, azken baten erantzunkizunezko adierazpenarekin nahikoa da gauza batzuk martxan jartzeko. Bi buruzagiek azken hilabetetan izan dituzten liskarren osteko lehenbiziko agerraldi bateratu izan dau, kazetarik beraien harremanaz galdetu dute eta kazetari batek eskatuta elkarri esku eman diote prentsaurreko amaieran. Un apretón de manos se daría. Joder, si nos lo damos muchas veces. Un beso no, Ikuspuntu ezberdina izan arren gobernatzeko akordioetara heltzen direla esan dute, ez dute adierazpenik egin, igerilekuaren memea, enplegu publikoaren legea, ala hauteskunde orokorrak aurreratzeko eskaraz. Informazioaren aria.
Hizbula miliziaren armagabetzeak baldintzatuko duen sueten berri bat adostu dute Israel eta Libanoko gobernuek Hizbula gabe. Menia beraz, ambiguotasunez eta zalantzez betea jaio da eta milizia xitak iragarri du ez duela Israelek errespetatuko ez duen sueten humilagarri onartuko. Ameriketako estatu batuen babespean Libanoko eta Israelgo gobernuek sueten akordio bat iragarri du. As a result of U.S.-led negotiations, Israel and Lebanon agreed to the implementation of a ceasefire. The ceasefire is contingent. Honen eraginkortasuna Hizbulak bere erasoak eten eta bere milizianoak Litani ibaiaren hegoaldetik erretiratzeari lotuta egongo da ezinbestean. Here we have Lebanon and Israel united under the stewardship of the United States to keep Iran out. Elkarrezketetan parte hartzen ari den Israelgo Ameriketako estatu batuetako enbaxadorearen arabera, Israel eta Libano batuta daude Hizbula eta Iranen aurkako jarreran. Errealitatea da ordea, Iran izaten ari dela Israeli Libanon erasoak eteteko presio gehien ekiten ari dena Ameriketako estatu batuenekin abian dituen negoziazioen bideragarritasuna Libanoko egoerari lotuz. Okupatutako lurralde berriak utziko ote dituzten galdetuta, Israelgo enbasadoreak esan du ez dutela onartuko euren posizioetatik erretiratu bezain pronto Hizbula bueltatzea horietara. Akordioak iradokitzen du Ameriketako estatu batuak prest legokela Libanoko armada materialaz hornitzeko Israelek eta Hizbulak utzitako posizioak zaindu ditzan. Hori gutxiez eta badirudi alde bakoitzak modu desberdinean ulertzen duela akordioa. Israelen kasuan bere eskakizunak Hizbularen armagabetzean, desplazamenduan eta desmobilizazioan oinarritzen dira eta Libanoar zatian berriz lurraldetasun burujabetzan eta bombardaketen amaieran. Nain Kasem Hizbola alderdi miliziaren buruzagiak aldarrikatu du edozein sueten osoa izan behar duela Libanoko eremuen arteko bereizkeriari gabe. Orain artean iragarri eta Israelek erasorako baliatu dituen sueten faltsuak kritikatu ditu, erasoa mantentzen den bitartean erantzungo dutela esan du. Eta ipatuko dugu Gazan berriz sarraskiek ez dutela etenik azken 24 orduetan 10 lagun hil dituzte bertan erreta hilden familia bat barne. Suetena indarrean denetik Israelek 947 pertsona hil eta 2935 zauritu ditu. Hamasek nazioarteko komunitatearen geldutasuna salatu du, Nazio Batuen erakundearen eta suetena bermatu behar duten herrialdeak barne. Ardurak bere gainartzeko eskatu die eta munduko herri askei mobilizazioak areagotzeko. Halare gogora ekarriko dugu, gerra bat aurrera eraman alizateko prestakuntzak 0 kilometroan egiten direla eta horri dagokionez ekimena ere aurkeztu da. 75 urteko funtzionamenduaren ostean EH Bilduk, EAJak, Podemosek eta Sumarrek bardeetako tiro poligona behin betiko ixtea eskatu dute diputatuen kongresuan. Ekimena alduden asteazkenean eztabaidatuko da. Ekimenak defentsa ministerioari eskatu dio errendamendu kontratua ez berritzeko, honen indarraldia 2028 urtean bukatzen baita. Taldeen ustetan data honek aukera zabaltzen du etapa hori behin betiko ixteko eta lurraldearentzat etorkizun ezberdin baterantz aurrera egiteko. Ohar bateratu batean, lurralde horretan 7 hamarkada baino gehiagoz izandako erabilera militarra kritikatu dute 2200 hektaratik gorako lurrak Espainiar aire armadarentzat eta NATOko indarrentzat benetako su entrenamendurako gune nagusia izan dira, borroka hegazkinetatik armak jaurtitzea barne. Salatu dutenez, jarduera hori guztiz bateraezina da Nafarroko gizartea definitzen duen bakearen, iraunkortasunaren eta biodibertsitatearen babesaren balioekin. Gainera, militarren presentziak eragindako eragin negatibo sakonak ere deitoratu dituzte, guztira 70 istripu baino gehiago jaso dira eta hauetako 30 baino gehiago perimetrotik kanpo. Istripu horien ondorioz, hegazkinak eta jaurtigaiak ere erori dira, jendea biziden eremu zibiletan herritarren segurtasun arriskua jarriz. Informazioaren aria. Minutu bat goizeko 8 eta 4 izan daitezen, bestelako kontuetan aipatuko dugu ere, Gardelegiko udaltza abortegiko baliabide falta salatu du LAB sindikatuak asteazkenean.
Gasteizko udal zabortegi honetan pizturiko sutea ez dela kaso isolatua izan azaldu dute. Horren adibide, iraganden apirilaren 20ko gauean beharginek itzali behar izan zuten beste sute bat. Sindikatuak adierazi duenez, urteak daramatzate udala zein enpresa kudeatzaileari suteen aurrean duten gabezia larrien berri ematen formakuntza, baliabide eta protokolo falta salatu dute. Eta etenda dago, Artxandako zabortegia eraldatzeko proiektua, arazoak daude zabortegi zarra zigilatzeko lanetan, zein administrazio espedientetan, bitartean lindano tonak ere erretiratzeko zein daude. Berriz, recyclingek Artxandako zabortegi zaharrean aurreikusitako proiektuak ez du aurrera egiten. Lakuako esekutiboak apirilean erabaki zuen 1976an itxitzen arte Bilboko zabortegi hartzen zuten lurrak egonkortzeko eta deskontaminatzeko obren kautelazko geldialdia ingurumen baimen integratua betetzeko espedienteetan ikuskapenen eta jarduketa errekerimenduen artean oraindik ere lindano tonak daude ekologistak martxanek eta inguruko bizilagunek salatu duten bezala. Erandio Bilbo eta Sondika udalerrian artean arriskuntsuak ez diren hondakinak kudeatzeko, tratatzeko eta biltegiratzeko zentro bat jartzea proposatzen da lur zati horretan. 1007 eta metro kubiko arteko biltegiratzeko edukiarekin proiektuak zabortegi zaharra egonkortzeko eta azpiegitura berria erantsitako lurzati batean irekitzea aurre ikusten du 1.700.000 eta 2 milioi metro kubiko arteko biltegiratzeko edukiera izango duena. Mikel Jauregi Industria Trantsizio Energetiko eta Jasangarritasun Sailburuak Álvaro Gotxi Alderdi Popularreko legebiltzarkideari emandako erantzunean baieztatu du oraindik ez dela induskatu 2024ko martxoaren bateko ebazpenean jasotzen zen hondakin arriskutsua zabortegi berria martxan jarri aurretik zenbait jarduera egiteko betebeharra jasotzen duena. Gaur egun berriz recyclingek jakinarazi duenez aurreikusitako 325.000 hondakin metro kubikoetatik 30.000 metro kubiko baino ez dira induskatu. Pasaia Errenteria eta Lezoko alkatek, inguru honetako portuaren eskuduntzak eskatu dituzte. 3 alkatek duela 3 urte egindako proposamenak gaurkotasun osoa duela berretsi dute eta gainera badiaren etorkizun sozial, ekonomiko eta ingurumenekoa beharrezkotzat jo dute. Agerraldian defendatu dutenez Pasaiako badiak ezin du 19. mendeko logikekin funtzionatzen jarraitu eta premiazkoa ere iruditu zaie portu hiri eredua 21. mendeko erronketara egokitzea. Ildo honetan portuaren modernizazioa herritarren bizi kalitatearekin, deskarbonizazioarekin eta lehiakortasun ekonomikoarekin uztartzeko beharra nabarmendu dute. 3 ordezkariek defendatu dutenez, portuaren eskumenen eskuduntza funtsezkoa da, beharrezko inbertsio publikoak bizkortu alizateko eta ere berean berpiztu funtsa suspertzeko ere eskatu diote Lakuako gobernuari, badiak oraindik eraldaketa handiak behar dituela iritzita. Informazioaren aria. Aipatuko dugu ere goiz honetan Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak Desokupa Castilla y León talde ultraeskuindarra salatu du datuak babesteko agentziaren aurrean familien datu pertsonalen zabaltze eta esposizio publikoagatik. Gainera, desokupazio enpresa faxisten ilegalizazioa eskatu dute. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistatik azaldu dutenez, azken bolada honetan Desokupa Castilla y Leonek hainbat interbentzio egin ditu Euskal Herrian, besteak beste Irunen Barakaldon ala Zornotzan. Datuak babesteko Espainiako agentzian jarritako salaketan desokupazio enpresa ohiko praktiketako jarri dute jomugan familian informazio pertsonala sare sozialen bidez publikoki zabaltzea. Sindikatuaren arabera, enpresa horien negozio eredua neurri handi batean egoera zaurgarrian dauden pertsonen esposizio publikoan oinarritzen da eta gainera nabarmendu du ekimen judizial hau berritzailea dela enpresa horien aurkako borrokan. Ildo berean, pertsona zaurgarriak beren etxeetatik kanporatzeko mehatxuan, irtsapenean eta presioan oinarritzen direnez, desokupazio enpresak izaera fasistako erakundetzat jotzen dituela eta haien erabateko ilegalizazioa eskatzen duela berretsi du Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak. Eta aske eta kautelazko neurririk gabe utzi dituzte bi tokilesek Iruñan eragindako istiluen osteko operazio polizialean atxiloturikoak. 12 lekukotza hartu dio epaileak, gainontzeko 16ak aske utzi dituzte komisaldegitik igarostean.
Desordena publikoa egotzi diote komisaldegitik igaro diren atxilotuei eta agintaritzaren aurkako atentatua epailearen aurretik igaro direnei. Akusatuen defentsak naizi jakinarazi dionez, Bitokilesek iragan den urriak 29an Opusen unibertsitatean burutu behar zuen protestara joan ziren pertsonak identifikatzea izan da operazio polizialaren helburua. Berretsi dute ere, ez zutela akusatuen aurkako inongo frogarik aurkeztu gehienak aurpegia estali eta zutelako. Polizia Espainiarrek dio, akusazioa babesten dituen 11 bideo dituztela, baina defentsa abokatuei ez diete hauetara sarbidea eman. Eta aipatuko dugu ere, 3 koktel molotov jaurti dituzte Baionako subprefeturaren egoitzaren aurka, kalterik ez dela izan baieztatu du Pirinio Atlantikoen prefetak. Gertakaria ostegun honetako goizaldeko 4 aldera eman bazen ere, egun bereko eguerdian eman du horren berri Jean-Marie Girier Pirinio Atlantikoetako prefetak idatzi baten bidez. Kalte material edo pertsonalik izan ez den arren, estatuaren ordezkaritza jomugan hartzea Errepublika Frantsesa bera erasotzea dela ohartarazi du prefetak. Eta era berean, Girierrek elkartasun mezua helarazi nahi izan die Baionako subprefeturari eta haren familiari. Colette Capdeville alderdi sozialistako diputatuak ere erasoa irmoki gaitzetsi du balio demokratikoen aurkakoa izan dela nabarmenduz. Informazioaren aria. Leire Diez, PSOEko militante hoi Bizkaitarraren aurkako ikerketa tarteko Guardia Zibilaren uko unitateak Tubos Reunidosek Bilbon duen egoitzaren miaketa burutu du eta aldi berean Madrilen den estatuko industria partaidetzarako sozietatera sepira joan da ere, Auzitegi Nazionalean Santiago Pedrazek ikertzen dabilen pieza sekretu baten esparruan informazio eskatzeko. Iturri juridikoek EFE agentziari jakinarazi diotenez, ukok agenteak eginbide horiek egin dituzte PSOEren eta Espainiako gobernuaren aurkako ekintza judizialak edo poliziak indargabetzeko ustezko sare bat ikertzen ari den magistratuaren aginduz. Santos zertan, PSOEko antolakuntza idazkari oiak zuzenduko luke ustezko sarea eta Leire Diez militante oiak koordinatu. Tubos Reunidos egoera zailean dago, jasotako laguntzak gora bera eta orain konkurtso administratibopean eta enplegu erregulazioko espedientea etendu du. Talde industriala behin baino gehiagotan aipatzen da Leire Diazen kasuaren sumarioan. Pedraz epaileak duela egun batzuk kendu zuen partzialki auzi horren sumario sekretua, baina pieza berezi bat gorde zuen auziaren adar horretan ari da egiten uko miaketa ostegun honetan. Ukoren atestatuetako batean, agenteek Sepik Tubos Reunidos merkataritza sozietateari emandako 112,8 milioi euroko mailegua aipatzen dute, bai eta 3 izeneko WhatsAppeko taldeak, Leire Diezek, Vicente Fernández Sepiko presidente hoiak eta Antxon Alonso enpresaburuak osatuko luketena laguntza hori emateko ekintzak egin izanaren zantzuak ere eta horregaitik 114.950 euro jaso izana guztira Mediciones Martínez enpresaren bidez. Sumarioak zerdanen Leire Diezen eta Tubos Reunidoseko 2 zuzendarien arteko bilera bat egiaztatzen du ere, 2024ko azaroaren 13an egindakoa PSOEko antolakuntza idazkari hoiak PSOEren egoitzan zuen bulegoan. Eta Mondragon kooperatiba osatzen duten enpresek berriz, 11.000 milioi euroko irabaziekin itxi dute 2025 urteko jarduna, gainera kooperatibak 1.300 bat lanpostu berri sortu ditu. Lanpostu berrian sorkuntza nabarmendu nahi izan du Peio Rodríguez kooperatibako presidenteak. Joan den urtean sortutako lanpostuekin Mondragon kooperatiba Euskal Autonomia Erkidegoan langile gehien dituen enpresa da eta bigarrena Nafarroan. Guztira 71.415 langile ditu enpresa taldeak. Negozio arloen arabera fakturazio volumenaren zatirik handiena Eroskik hartu du, lehen aldiz 6.000 milioiko muga gaindituz salmentetan. Mondragonek adirazi duenez, marka horrek arrakasta zitsi ditu zorraren egitura birdefinitzen duen operazioa. Euskal Autonomia Erkidegoko uda langile askok bat egin dute ostegun honetan ELA eta LAB sindikatuek deituriko grebarekin eta kalera irten dira, ozen adirazteko euren lan baldintzako hobetzeko garaia dela eta hemen bertan erabaki nahi dutela.
Bi sindikatuek azaldu dutenez, grebaren ondorioz udal batzuk guztiz itxi eta hainbat udal zerbitzu baldintzaturik egon dira grebak Euskal Autonomia Erkidegoko udaletan desnormalizazioa sortu duela baieztatuz. Ela eta Laben esanetan Euskal Autonomia Erkidegoko udaletan urte asko daramatzate lan baldintzak hobetuko dituen akordiorik gabe eta ondorioz udaletako lan baldintzak asko okertu dira. Eta azpimarratu dute protesta dutela arduradun politikoen arreta jasotzeko modu bakarra. Zentzu horretan azaldu dute azken hilabeteko udalitzeko mailetan ez dela aurrera pausurik egon, baina greba eta mobilizazioen eraginez pasaden asteko mailan eudelek proposamen berri bat helarazi ziela. Eta asteazkenean jendarmeriak Bastidako laborari bati egindako galdeketa dela eta nekazal mugimenduaren aurkako erasoa salatu du Elbe sindikatuak. Pasaden neguan dermatosi nodular kutsakorrak eragindako osasun krisiaren testu inguruan, biodibertsitatearen Frantziako bulegoaren aurkako pintaketa bat agertu zen Bastidako horma batean. Badirudi jendarmeriak ikerketa zabaldu duela gertakari honengatik eta laborari bat lotu duela nolabait pintaketa horrekin. Gauzak horrela, poliziak bere etxean bertaratu dira. Laborariak berak esku hartzea egin zen modua kritikatu du Irulegi Irratiaren mikrofonoetan. Ez da normala, ez gira dedelenkan, laborariak gira, guk gure lana da jender emaiteko jatia. Zeit egiten du, Hola, goizaekin, zuk zure kahalak aizira bazkatzen, eta ikusten duzu hola polizia heltzen eta nahitzen perkizizionatu, Justut ene aurra azkena enekin zen, arek beldu jukandu, eta voilà. Ezin izan zuten aurreikusita zuten miak eta burutu ordea etxaldean, LB sindikatuko hainbat laborari bertaratu zirelako alakorik egitea justifikatuta etzegoelakoan. Arratsaldean elkarretaratzea egin zuten jendarmeriak Bastidan duen egoitzaren aurrean bertara deituta baitzegoen aipotu laboraria deklarazioa emateko. LBko kide Kaiet Barberarenak harridura agertu du lehenik eta behin polizia operazioaren jatorriagatik baita hau burutzeko moduagatik ere. Eleberekiko errepresio sistematikoa salatu du. Hori tipikeria da, ahun tipikeria. Ez gira bate horretan, ondoan izan ziren beste manifa batzuetan hainbat desmasi, gauzak hautsiak, gauzak entzuten duen 1.000 euroko desmasiak, deus ez da egina izana. Pauen gaindi eta Parisen gaindi eta izan ziren, Bruselan ere, eta guk elbeko kidek batzuk egiten dugulaik gauza bat edo beti badugu mespretsua, intimidazioa eta hori kipikira da eta horren kontra dinagira unat. Polizia operazioaren legezkotasuna bere auzian jarri du sindikatuak. Elbek nabarmendu baitu etxe bat arakatu ahal izateko etxejabearen idatzizko baimena jaso behar dutela jendarbek edota agindu judiziala eta kasu honetan ez zuten ez bata ez bestea. Informazioaren aria. Ya no sé si es odio. 3 minutu goizeko 8:30 izan daitezen, bagoaz berriro nazioartera, Turkiaren eta PKK talde kurduaren arteko negoziaketak oso ahul daudela dirudi, batzorde independente batek negoziazioen bueltan egindako diagnostikoa heldu da Europako Parlamentua eta berme juridikoetan defizit handiak daudela diote eta bake prozesua baldintzatu daitekela. Gainera, Europari eskatu diote prozesua bultzatzeko bere eskuetan dena egitea. Oñatza Izpuru, egunon? Egunon Peleta entzulea, bai, duela urtebete baino gehiago Kurdistango langileen alderdiko PKKko Abdullah Öcalanek bakerako eta gizarte demokratikorako deia egin zuen. Nazioarteko ordezkaritza independiente bat ari da bake prozesua jarraitzen eta Europako Parlamentuan ondorio nagusienak aurkeztu ditu. Ordezkaritza honen helburua zen 2025ko otsailaren 27tik aurrera Turkiako gobernuaren eta PKKren ordezkarien arteko prozesua behatzea. Turkiaren subirautza errespetatzea da oinarrietako bat eta justizian zein giza eskubideen errespetua
falta izanik neutraltasunez analisi juridiko argia egitea. Europako legelari ezberdinen ordezkariekin osatu zuten aipatu batzordea, eta parlamentuan aurkezturiko dokumentuak bide horri kritiko bat izateko helburua du. Aurrera urratsak badaudela diote, baina prozesua oso ahula dela eta arrakasta batez ere aldaketa demokratiko eta legal iraunkorren bidez lortuko dela. Txostena dakarrenez, prozesua ongi ateratzeko berebiziko fasean sartu da. Gatazka armatuaren logikatik, negoziaketa politiko batera pasatzeko aukera daudela uste dute, baina horretarako erreforma juridiko, eskubide bermeak, gizarte inklusio eta borondate politiko irmoa behar dela. Bide instituzionalean eztabaida bideratu da eta hori garrantzitsua da. Hala baina, zenbait gabezia dude. Gizarte zibilaren parte hartze eskasa, emakumeen ordezkaritza txikia eta kurduen eskubide linguistiko, kultural eta politikoen gabezia. Desarmea, desmobilizazioa eta gizarteratzea. DDR da edozein gatazka armatutan prozesu estandarra, baina hori egiteko marko legal zehatzak behar dira eta hori falta dela dio. Aipatuko dugu ere, Kubaren aurkako zigorren politikan Ameriketako Estatu Batuetako diru funtsak Miguel Díaz-Canel presidentea eta Raúl Castroren semea sartu du zigortuen zerrendan. Kuba itotzeko asmotan, beste aurrera pauso bat eman du Etxe Zuriak. Laula onsartu ditu zehazki zigortuen zerrendan Estatu Batuakek, tartean daude gaur egungo Kubako presidente edota Raúl Castroren semetako bat. Gainera, Kubako beste erakunderen kontra ere egin du, Kubako armada, iraultzako defentsa batzordea, Amistur Kuba S.A., Bidaia Agentzia, Kubako Institutua eta La Victoria mehatzea. Debekatu egingo diete hartu eman finantziero eta komertzialak izateari. Kubak jadanik erregai eta hornigaien arloan ikaragarrizko krisia du Estatu Batuak itotzen duen saiakera horretan. Kuba behin eta berriz dio edozein aldaketa herriak erabakiko duela, eta Washingtonek edozein momentutan militarki erasotu dezakela. Eta Alemania berriz, kanpo politikan Israeli eta Ukrainari ematen ari den babes mugiezinak erantzuna izan du. Nazio Batuen Segurtasun Kontseilutik kanpo gelditu da. Hala da, kontseilu honek 15 kide ditu, 6 modu iraunkorrean dute eserlekua eta beste 9 2 urtetako hautatzen dira irizpide geografikoen arabera. Europari dagozkion 2 postuak bozkatu ziren atzo. Alemaniak aixe lortu zuen eserlekua hautagaitza aurkeztu zuen aurreko seialdietan, baina orain ez da lakorik izan. Berlinek 104 boto lortu baitzituen, Austriak 131 eta Portugalek 134. Johann Wadefull, kanpo ministro alemaniarrak, berak zehaztu du arrazoia, Ukrainari eta batez ere Israeli ematen dion babes mugiezina. The result is a real disappointment. It's a bitter defeat. Europako erakundek akordioa lortu dute eta migranteak itzultzeko araudia onartu behin-behinean. Honen bitartez, 3. herrialde batera kanporatzen hasiko dira pertsona hauek, deportazioetarako makinaria arindu eta migrazio politika gogortuko dute. Hala da, Europako Parlamentuak, Europako Batzordeak eta Europako Kontseiluak erabaki dute behin-behinean aplikatzen hastea 3 artean onartutako itzuleren araudia. Hala baldintza betetzen ez dituzten migranteak, euren sorterrera itzuli ordez, bateorian segurutzat ematen diren 3. herrialdetara kanporatuko dituzte, izatez Europa hitzarmena dituen 3. herrialde batera. Horri uko egiten dion pertsona bakartzelan sartzeko arriskuan ere egongo da, gainera 4 urtez egonda gaia eztabaidan eta orain deportaziorako erraminta nagusia izango da. Giorgia Meloni, Italiako lehen ministroak Albaniarekin egindako akordioan inspiratu da Europa araudi horretan. Albaniako atxikitze zentro batera bidatzen ditu Mediterraneoan erreskatatu edota Italiara modu irregularrean sartzen diren migranteak Italiak. Europako justizia epaitegiak auzian jarri zuen akordio hori. Orain, itzulerako araudia Europako Parlamentuan bozkatuko da eta ondoren Europako Batasuneko barne ministroen baiezkoa jaso beharko du. Eta Ingalaterra hegoaldean Southampton hirian Henry Nouak ikaslearen hilketaren ostean Elon Musk zabalduriko mezuen aurka egin du Keir Starmer lehen ministro britainiarrak. Muski egotzi dio herritarren artean zatik eta bultzatu nahi izatea eta bere herria tolerantea dela goraipatu du Starmerrek. 18 urteko gazte britainiar bati sartutako labankaden bideoa zintzilikatu zuen Muskek isa sare sozialen eta salatu Novak gaztea zaurituta zegoen horri poliziak emandako tratu bortitza hil aurreko segunduetan. Kontua da 2025ko abenduaren 3an hiltzela Southampton hirian bertako unibertsitateko ikasle bat, Henry Nouak 18 urtekoan hilketargatik bizi osoko espetxe zigorrera kondenatu zuten Sergi Burkun digua. Hilketa horrek zalaparta eta zerra ere egin du izan
izan ere hildako gaztea lurrean zaurituta zegoen eta poliziak eskuburdina jarri zizkioten ezin zuela arnasik hartu esaten ari zen bitartean. Minutu gutxira hiltzen bertan. Irudia zabaldu ondoren protestak herrialde guztian izan ziren, polizien aurka egin dute asko. Orain, eskuin muturra gai erabiltzen ari da migranten kontrako diskurtsoak zabaltzeko. UK reformeko Nigel Faragek esaterako txurien kontrako neurriak hartzea egotzi dio poliziari. Pauzi hauekin aldituko era, eskerrik asko Oñat. Bai, gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Kirol arloko indarkeriaren, arrazakeriaren, xenofobiaren zein intolerantziaren aurkako estatuko batzordeak sadar bilabete zistea proposatu du ostegun honetan. Ireia Kamra, egunon? Egunon, peietagonon entzuleak. Erakundeak gainera 200.000 euroko isuna jarri dio Osasunari joan den maiatzaren 22an Getaferen aurkako partidaren aurretik, jendearentzat irekitako entrenamenduan sarbide kontroletan izandako irregulartasunak aipatuz. Klubak antolatutako ekintza berezia izan zen talde maila jetxiera jokoan zuen partida baterako motibatzeko asmoz. Milaka lagun bildu ziren festa giroan eta inolako gora berari gabe. Aipatutako erakundeko segurtasun koordinatzaileak egindako txostenak jaso zuenez, armailetan 10 bat bengala piztu ziren eta haren iriziz ikusleen osotasuna arriskuan jarri zuten. Horrez gain talde ultra baten simbologia erakutsi zela aipatu du, indar gorriri erreferentzia eginez. Batzorde horrek eta Espainiako poliziak indar gorriri egindako jazarpena nabarmena da. Dato hori erreparatzen badigu, azken 2 urtetan 98 atxiloketa egin dira, 351 isun ezarri dira, eta estadioan sartzeko 52 urte pilatzen dituzten debekuak jarri dira. Paradoxikoki, Nafarroko estadioiko indarkeria frogarik handiena, Espainiako poliziak joan den otsailean Real Madrilen aurkako partidan egindakoa izan zen, non bereizi gabeko karga bat burutu zuten 10 zauritu eta ospitaleratu batera ginez. Osasunaren ustez, isun proposamen bidegabea da neurriz kanpokoa ikuspuntu orotatik eta gertatutakotik urrun dago. Osasuna ez dator bat inolaz ere klubei zale jakin batzuen banakako jokabidearen errua egozteko aleginarekin. Bestalde, Euskal selekzioek nazioarteko txapelketa ofizialetan parte hartzeko dituzten aukerak aztertzen ari da Eusko Jaurlaritza. Horretarako indarrean dagoen lege esparruak eskaintzen dituen aukerei buruzko txosten bat eskatu du Jaurlaritzak 2004 eta 2014an egindako azterketak eguneratzeko helburuarekin. Txostenak nazioarteko federazioen araudia aztertzen du batez ere estaturik gabeko nazioen egoerari erreparatuz eta selekzio horiek nazioarteko lehiaketa ofizialetan parte hartu ahal izateko bete beharreko baldintzak jasotzen ditu. Helburuen artean daude gaur egungo marko juridikoak eskaintzen dituen aukerak identifikatzea eta nazioarteko federazioen egoeraren argazki eguneratua eskaintzea. Horren adibide da Euskal selekzioak pilotan lortutako aitortza, izan ere nazioarteko Euskal Pilota Federazioak eskubide osoko kide gisa onartu zuen eta horri esker txapelketa ofizialetan berdintasunez lehiatu daiteke. Txostena ostegun honetan aztertu dute lan jardunaldi batean, bertan Ibone Bengoetxe sailburuak gogorarazi du ofizialtasunerako bidean 3 urrats nagusi bete behar direla. Lehenik Kirol Federazio bakoitzaren borondate argia, bigarrenik indarrean dagoen estatuko lege esparruan txertatzea, eta azkenik nazioarteko federazioen onarpena lortzea. Eusko Jaurlaritzak datozen hilabetetan ofizialtasun agenda garatzen jarraituko du, Euskal Herriak nazioarteko kirol esparruan presentzia eta aitortza handiago izan dezan, estrategia berriak diseinatzeko asmoz. Eta amaitzeko Atletikek ostegun honetan baieztatu du Irene Ogiza kapitaina kontratua berritu duela eta talde zuri-gorrian jarraituko duela 2029ko ekainaren 30 arte. 26 urteko Durangarrak 2016an egin zuen jauzia Lezamara filialean jokatzeko. Lehen taldearekin 2020ko urtarrian debutatu zuen Angel Villakanparen aginduetara eta ordutik taldeko jokalari garrantzitsuenetako bat bihurtu da. Azken 7 denboraldietan 113 partida ofizial jokatu ditu eta 14 gol sartu ditu. Ogizaren berritzeak bat egiten du azken astetan iragarretako beste hainbat luzapenekin. Clara Pinedok 2030 arte sinatu du eta Naia Landaluzek zein Ane Azkonak 2028 arte. Bestalde emakumezkoen taldean hainbat baja ere baieztatu ditu Atletikek. Maite Zubietak eta Nerea Nebadok ez dute klubaren berritze eskaintza onartu eta horren bestez ez dute taldean jarraituko. Hori ez gain Marta Sanadri, Olat Santana eta Naroa Uriarte ere agurtuko dira, azken honek futbola uztea erabaki duelako. Bauze hauekin geldituko gara, eskerrik asko Ireia. Zuei gero arte. Eta gaurko albistegia borobiltzeko esango dugu, Bilboko Euskal Museoak ekainaren 10ean zabalduko ditu berriro ateak, ia 5 urteko eraberritza integralaren ostean.
2021 itxi zuten museoa eta 20 milioi eurotik gorako inbertsioari esker guztiz berrituta itzuliko da. Lehen 10 egunetan sarrera doakoa izango da. Eraberritzeak 5.000 metro kuadro baino gehiago gehitu dizkio erakusketa eremuari eta orain arte ikusgai jarri ez diren bildumako hainbat pieza berreskuratu eta zahar berritu dituzte. Museoko arduradunen esanetan, helburua euskal kulturaren eta ondarearen erreferentziazko gunea izatea da tradizioa eta garaikidetasuna uztartuz. Museo berriak 4 gune nagusi izango ditu, horien artean nabarmentzen da klaustro historikoa Mikeldi idolo ezagunarekin eta Euskal Herriaren historia eta bizimodua erakusten dituzen erakusketa berriak. Bilboko Euskal Museoak horrela, aro berri bati ekingo dio datorren astetik aurrera. Hilegin da, Marjanes Atrapi idazle eta marrazkilaria Persepolis lanaren sortzailea 56 urte zituela. Haien esanetan, tristuraz hilda, bere senarra eta bizitzeko maitasuna izandako Matias Ripa hil eta urtebete pasatxora. Jatorriez irandarra eta nazionalitatez frantsesa zen Marjane Satrapi mundu osoan egin zen ezagun Persepolis eleberri grafikoari esker. Lan autobiografiko horretan Irango iraultza islamikoaren garaian bizitako haurtzaroa kontatu zuen arrakasta handia lortuz bai irakurleen artean eta baita kritikarien artean ere. 2007an zinemara eraman zuten istorioa Satrapik berak zuzendu zuen animazioko film batean. Pelikulak Kanseko zinemaldiko epaimaiaren saria irabazi zuen, baita 2 Cesar sari ere eta Oscar sarietako izendapena jaso zuen animaziozko film onenaren kategorian. Marjane Satrapik komikiaren eta zinemaren munduan ibilbide oparoa egin zuen, Bordados eta Pollo con ciruelas bezalako lanak ere nazioarteko aitortza jaso zuten. Azken urteetan giza eskubideen eta emakumeen askatasunaren aldeko ahots nabarmena izan zen. Satrapiren heriotzak hutsune handia utzi du komikiaren, kulturaren eta giza eskubideen aldeko mugimenduen munduan. Uda honetan elkarrekin pentsatuko dugu. Ideiak partekatu, hausnartu eta eraldatuko ditugu. UIKA Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaroak ikasteko, eztabaidatzeko eta mundua beste ikuspegi batetik begiratzeko topagune dira. Sartu uika.eusen eta bizi uda ikastaroak. Hiru egun, hiruleku, hilabete jakingura erdigunean jartzeko. Jakingura jaialdia. Badator jakinmina pizteko eta gure begirada eraldatzeko jaialdia Kutxa Fundazioaren eskutik. Ekainak 5 Beasain, ekainak 12 Bergara, ekainak 19 Donostia. Kutxafundazioa.eus. Begiratzea ez da nahikoa. Galderak egiteko unea iritsi da. Burdindegi honek pintura makina tintometrikoak ditu nahieran eta pintura apaingarriko konponbide ugari. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, tresnak, laneko arropa, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Informazioaren aria. Goizeko 9:08 gutxi, heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta aspaldiko partez hautetxien analisi maila izango dugu ostiral honetan. Bilboko estudioetan daude Xabier Jimenez, Ezker Anitzako kide eta Bilboko udaleko zinegotzia zein Urtzi Ostolozaga, EH Bilduko kidea eta Bizkaiko Batzar Nagusietako kidea. Egunon, zer modu zaudete? Egunon, primeran. Egunon bai, primeran. Ondo. Donostian berriz, Maria Luisa Gurutxaga, PSOEko diputatu dugu, Madrileko Began Baran, egunon? Egunon. Zer moduz? Ondo esan behar. Ondo, Saltxaderra Espainiar politika gintzan dagoena, zein da giroa Kongresuko PSOEko talde parlamentarian? Bueno, nik esango dizut giroa, beti izan da hasieratik legealdi honetan korapilatxua, baina gu aurrera goaz lanean eta gure eginkizunak aurrera eramaten, hori da daukaguna eskutartean eta horregatik izan ginen hautatuak eta alaxe jarraituko dugu legealdia bukatu arte. Hala ere,
Auzi ezberdinak metatzen joan dira, azkena Leire Diezena, PSOEko militante hoi Bizkaitarraren aurkako ikerketak tarteko Guardia Zibilaren uko unitateak Tubos Reunidosek Bilbon duen egoitzaren miaketa burutu du eta aldi berean Madrilen den estatuko industria partaidetzarako sozietatera sepira joan da. Auzitegi Nazionalean Santiago Pedraz ikartzen ari den pieza sekretu baten esparruan informazio eskatzeko. Iturri juridikoek EFE agentziari jakinarazi diotenez, ukoko agenteak eginbide horiek egin dituzte PSOEren eta Espainiako gobernuaren aurkako ekintza judizialak edo polizialak indargabetzeko ustezko sare bat ikertzen ari den magistratuaren aginduz. Santos Zerdan PSOEko antolakuntza idazkari oiak zuzenduko luke ustezko sarea eta Leire Diez militante oiak koordinatu. Tubos Reunidos egoera zailean dago, jasotako laguntzak gora bera eta orain konkurtso administratiopean eta enplegu erregulazioko espedientea eten du. Talde industriala behin baino gehiagotan aipatzen da Leire Diezen kasuaren sumarioan. Pedraz epaileak duela egun batzuk kendu zuen partzialki auzi horren sumario sekretua, baina pieza bereizi bat gorde zuen. Auziaren adar horretan ari da egiten uko miaketak ostegun honetan. Ukoren atestatuetako batean, agenteek Sepik Tubos Reunidos merkataritza sozietateari emandako 112,8 milioi euroko mailegua aipatzen dute, bai eta 3 izeneko WhatsAppeko taldea, Leire Diezek, Vicente Fernandez Sepiko presidente hoiak, eta Antxon Alonso enpresaburuak osatuko luketena laguntza hori emateko ekintzak egin izanaren zantzuak ere, eta horregaitik 114.950 eta 50 euro jaso izanak guztira Mediaciones Martínez enpresaren bidez. Sumarioak Zerdanen, Leire Diezen eta Tubos Reunidoseko bi zuzendarien arteko bilera bat egiaztatzen du 2024ko azaroaren 13an PSOEko antolakuntza idazkari hoiak PSOEren egoitzan zuen bulegoan. Maria Luisa, hainbat galdera dauzkat zuretzat propioaki sentitzen dut, baina hemen aurpegia eman beharra dago, eta ez dakit, hasteko, ezagutu zuzuk Leire Diez noiz bait? Ez, eta lehenabizi bere izena entzun nuen, kasua hasi zenean. Inoiz. Sinesgarria egiten zaizu, alderdiaren baitan edo izan zezaken ikertzaile rol hori, egozen dioten hori? A ber, nire ustez ez da sinisgarria edo ez sinisgarria izatea. Kasua atera bezain pronto alderditik baztertua izan zen, pertsona hau, eta, bueno, nire ustez beti esaten da, baina hala da. Itxoin behar da, instrukzio osoa jakin arte, gauza batzuk jakin izan ditugu, horrela gauza deskonektatu batzuk, eta nire ustez itxoin egin behar da. Ez luego, ez da polita, niri pertsonalki galdetzen mali benezu, ez zait bat ere gustatzen, keskatzen nau, eta gainera esaten dut, gure lana, lan duina eta lan gogorra oztopatzen ari da, eta hori oso tristea da. Bestalde, epaitegiari eta juezari eta utzi berzaio lanean, eta beti bezala, bukatzen danean, kritikatu egin daiteke, edozein estatuko poterea kritikatua izaten den bezala, baina onartu eta asumitu epaitegiak esaten duena, besterik ez dago. Horre esan duzu itxaron, baina jakin nahi dugu. Ea zer egin behar den, ze auzi honek ala mai gainean den Zapateroren auziak ere kinkalarrian uzten dute Espainiar estatuaren gobernagarritasuna? Bueno, nire ustez, gobernagarritasuna ez da erresa izan legealdi honetan denok dakigun bezala. Komplikatu egin dala? Bueno, bai, ezin da besterik esan, baina bestalde borondatea dago legealdia bukatzeko eta, denon alde, hau da, gehiengo sozialaren alde lanean jarraitzeko. Beste egunean, Katalunian, Pedro Sánchezek, presidenteak, garbi izan zuen, asmoa dagoela 27ko aurrekontuekin, astea beraz aurrera goaz. Urtzi eta Xabier, jakin nahi dugu, zer diozue azken galdera honi buruz,
auzi hauek kinkalarrian uzten dute Espainiar estatuaren gobernagarritasuna? Bueno, guk prudentzia eskatzen dugu, orain goz indizioak baino ez daude, ez dakigu kasua dagoen edo ez. Hasieratik izan duguna bada, gobernu honen aurka estatu sakona arituko dela, Aznarrek iragarri zuen bezala, mandako elkarrizketa batean esan zuen egin alduenak egin dezala eta esan alduenak esan dezala, horretan ari dira, eta, Euskal Herritarrok badakigu zer den Guardia Zibilaren eta Espainiako justiziaren egitekoa, eta nola ibiltzen diren, kasu honetan gobernuaren aurka, Pedro Sánchez beraren aurka, intimoenean sartu dira, bere familiakideen gana inkluso, horrek emozionalki asko ikutzen duela deritzogu, baina, aurrera egiteko bada, aurrera egin dezala gobernu honek, baina, gure ustez garrantzitsuena bada, jendartea politika aurrerako itara berriro ere konektatzea, eskubide gehiago lortzen jarraitzea eta eskubide horietan sakontzea. Xabier? Bueno, Maria Luisak esan dago, ez da, gobernagarritasuna hasieratik izan da zaila egon diren gehiengo eta gutxiengoak aintzat hartuta, baina egia da horrelako kauso batek asko zailtzen duela elkarren arteko konfiantza hori, ez da. Azken batean, eta justo tubosen kontuaren inguruan, gainera, zuzenean jotzen gaituen kontu bat da, badakigu tubosen egoera zein izan da, behar ginen egoera zein izan da, eta orain jakitea ustez, hiru pertsonak tubosek behar zuen mailegu horretatik, gainera, euren etekil pertsonalerako diru egiten egon direzela, baskozaz larriagoa eta mingarriagoa da bebai, ez da. Hortaz nik uste dut hemen galdera batzuk erantzun beharko direzela epaitegietan, etekin pribaturik atera den operazio honetatik, zein izan da eure papera, noraino heldu den ardura, batzuk izan diren, partidua bitartean dagoena da ez, eta idazkari nagusia edo presidentea jakinaren gainean zegoen ala ez. Eta hori galderak erantzun da, jakingo dugu, kasu honetan esaten den moduan, otareko sagarrustel batzuk izan diren ala otarea bera. Eta nik uste dut, otarea baldin bada horrek benetan jarriko lukela gobernagarritasuna kinka larrian. Bestela, PSOEren erantzunkizuna izango da, horren aurrean erantzutea, eta segunetan nola erantzuten duen, eta zen nolako gardentasunarekin eta efizientziatzen erantzuten duen, gobernagarritasuna edo legeagintaldiak aurrera jarraitu izango dago, ala ez? Segituan galdetuko dizuet ere, ea zuen alderdietatik lerro gorriren bat edo baote duzuen, baina lehenik eta behin hirurei galdetu nahi dizuet, eta gainera urtzi, zurekin hasiko gara horre esan duzula, politika aurrerakoiekin konektatu beharra dagoela berriro herritarra, zentzu horretan, aukeratu behar izatekotan zer da egoera? Zer da okerragoa? Egoera honetan betikotzea, ala PP Vox arteko gobernu bat urtzi? Ezke hori da guk burutan daukaguna, Euskal Alderdi Jeltzaletik abots ezberdinak izan dira, ez dute koinziditzen, de hecho, Pradalesek bere aldetik azalpenak eta harreman zuzena eskatu duen bitartean, Estebanek Euskal Alderdi Jeltzaleak egindako ekitaldi batean hauteskundeak deitu zituen, eta gure galdera da hauteskundeak zertarako jakindakigunean badatorrena, denak esaten du, Alderdi Popularra eta Voxen arteko gehiengo bat badela, eta horrek badakigu zerrekarriko duen, horrek atzera egitea ekarriko du, eskubideetan, eta beste hainbat arlotan ere, beraz, uste dugu Sánchezek irauten duen bitartean, gobernu honek irauten duen bitartean, denak ez du balio, hori ere argi esan nahi dugu. Kasua egon badago, ustelkeria egon badago, horri aurregin beharko zaio noski, baina iruditzen zaiguna da, eta hori azpimarratu nahi dugu, badagoela boteretik ezkerra kendu nahia, eta horretarako denak balio du, eta lehen esan dudan bezala ikusten dugu argi eta garbi badagoela
egiteko bat horren aurka eta denak balio duela badirudi operazio politiko oso garbi bat ikusten dugu, Guardia Zibilaren interbentzioarekin eta Espainiako justiziaren interbentzioarekin. Bien bitartean guk eskubidetan sakontzea, herritarren eta langileen eskubidetan sakontzea eta gehitzea eskatuko diogu, gobernu bat ezertarako ere ez dugu nahi, osea, egiten duen eta plan bat daukan gobernu bat behar dugu, eta azpimarratu nahi dugu ere nazio eskubideetaz hitz egiten ari den gobernu bat badaukagu aurrean, horrek ere ibilbide horri bat behar duela, eta horretan sakondu nahi dugula tarte honetan. Bestela datorkiguna badakigu zer den, eskuin muturreko eskuina, eta horrek atzera egitea suposatuko digu, bai erlo sozialean eta bai nazionalean ere. Maria Luisa? Bueno, bai, funtsean nahiko ados nago, esan dakorekin, eta garbi dago, borondatea baldin badago aurrekontuak aurkezteko, da bide politika aurrekoi horiek sakondu nahi direla. Batez ere daukagu etxegintza, hor benetan daukagu erronka, eta presidenteak berak esandakoari buruz finanziazio autonomikoa ere. Eta horri esan zuen, oso eremu esanguratsuan, Kataluniako enpresariekin, eta, Feijóo berak ez zuen ezer proposatu, baizik lagundu gobernu hau kanporatzen, bere lana da, eta ez da enpresarien lana. Eta, datorkiguna, bai, hor dago mehatxu hori, baina, horrek ez du esan nahi hori gertatuko dela bai ala bai. Nere ustez, hauteskundeak egongo dira, eta hor ere jendeak erabakiko du zer nahi duen, ez? Eta arrisku hori egonda, ez detukatuko, arriskua dago, ikusiko dugu zer gertatzen da. Nere ustez, dago zarata asko, jende gutxi zarata asko egiten du, baina badago gehiengo isil bat, nik pentsatzen dut gobernu honek egindakoa eta pasatzen ari diren gauza guztiak, nunbait bere memorian edo badaukala, ez? Eta bere garaian, bozka botatzerakoan, ondo pentsatuko du zer komeni zaiola, ez? Nik optimista naiz alde horretatik, eta pesatzen dut jendea badakila zer egonda hemen, zer egin dute batzuk eta zer egin dugun besteok. Gaur egungo prozesu politikoan aski interesgarria izango da horre aipatu duzun 2027 urterako aurre ikusitako aurrekontu horietan, horre prozesu bat egongo da, ez ganbaran bertan, baina lehenbizi aurre proiektuak, aurre baldintzak onartu beharko dira batzordetan. Eta ganbaran bertan, batzordetan landu egingo da, eta hor badago bide bat, politika aurrerakoiak aurrekoietan zatzeko, sakontzeko, akordio zabalak lortzeko, orduan, Eta hori, bera aipatu nenizun oso neurgailu interesgarria izango dela ikusteko gobernua sustengatzen duten alderdiek nolako babesa eman dezaketen edota zer nolako eskari berriak izango dituzten, ze akaso ikusita egoera zeinen auskorra ote den, akaso eskariak handitzeko aukera bada? Egon daiteke, baina horretarako daude negoziazioak, da proiektu de lei esaten dana, ez? Hor dago negoziazio bat, eta ez bakarrik beste taldeok, gu geuk, talde sozialista ere gure proposamenak egin ditzakegu. Nire arloan garbi daukat, kooperazioan, naiz eta diru asko jundala azkeneko urteetan, momentu honetan egoera dela eta diru gehiago behar dela hor. Eta
horrekin, planteamendu horrekin nago, ez? Beraz, bueno, nik pensatzen dut badagola jokua, eta bueno, hemen badaude indar batzuk nahi dutela gobernu hau botatzea, edozein moduan, esan du Xabierrek uste dut, egin dezakeen egin dezala, eta horretan gaude. Baina, bueno, besteok ere egin dezakegu. Pista bat izatearren, horre bada aurreikusia bozketaren bat, hemen dikan demora tarte laburran? Lehendabizi, jarri behar dute boletinean atera behar da agindua, eta gero ja aurkeztu kamaran, kongresuan eta hasi lanean. Adi egongo gera eta itzulita jatorrizko galderara, Xabi, zure erantzuna falta zaigu, zer da okerragoa? Egoera honetan betikotzea, la PP Vox arteko gobernu bat? Bueno, betikotzearen kontua nik ez dute erosi egiten, esan nahi dut herri honetan eta estatu honetan hauteskundeak daude, orduan ez dago betikotzerik. Urte bete falta da, gainera, hauteskundeak euren data normalean ospatzeko, orduan ez dago betikotzerik. Kontua da, ia, geratzen den urte honetan, zer egingo den. Eta nik arestian bai urtsik baita Maria Luisak ezagipatuarekin bat nator. Agenda soziala izan behar da, eta aukeraz baliatu behar gara, pausu handiak emoteko zentzu horretan, agenda soziala horren sakontzean, babes sozialean, etxe bizitzan, ingurugiro politikan, transizio ekologikoan, eta barren. Ze orain da aukera ekintzekin askotan kalifikatzen dugun gobernu progresista hori justifikatzeko, ezta? Eta nik uste dut politikoki hori dela egin behar dena. Eta gogoratu behar dugu bebai zein den alternatiba. Esan nahi dut, gaur egun aurrean dagoen alternatiba, korrupzioak jota, epaituta eta kondenatuta izan den partido bat dugu. Alderdi Popularra. Europan bakarra. Eta ultraeskuinak planteatzen duen Vox hori. Osea, hori da alternatiba. Orduan, esan nahi dut, bestaldean dagoen aukera ere, ez dago bat ere garbik ustelkeriatik, hainbat kasu izan dituzte, bai, lehen esaten nuen moduan, sagar usteldu konkretuekin, baina baita ere otarea ustelduta zegoela demostratuta. Hortaz, hau da geratzen den bidea. Nik uste dute aurrekontuak aurkeztuko direla, aurkeztu behar direla, ze azkenean bebai nolabait planteatzen den plataforma politikoa sostengatzeko tresna bat dira, aurrekontuak, hau da, zer egingo dut, baina baita ere zenbat dirurekin babestuko dut, zeintzuk izango diren politika publiko zehatzak, eta bueno, igual Maria Elisak zuzenduko dit, baina nik uste dut aurrekontuak aurkeztu baino lehen gastu mugak ere aurkeztu beharko direla, nola baita aurrekontu horiek justifikatzeko, eta baita ere administrazio ezberdinek izango dituzten gastu mugak esartzeko, eta hor ikusiko dugu, lehen aldiz, espantsiboak izango diren, udalerriek gaur egun dituzten mugak gainditzeko bideratuta dauden, eta bar. Aipamen hori da. Aurre ikuspenen bate bada, edo boletinera itxaitera, ordan. Hori da, itxain behar da. Oso ondo. Goizeko 9 direla, azken ordukoei dagokionez, esango dugu, Olaia Intziarte, Jon Saez, Maite Ruiz de Erentxun, Sara Sozaia, Maite Larburu, Izaki Gardenak, ez, Odei eta Xabi Aburruzaga musikari eta taldek iaz argitaraturiko lanak saritu dituzte musika bulegoaren sarioetan. Zaloa badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, biharrizko atabalaretoak hartu duen sarien 10. edizioaren banaketa ekitaldian publikoaren saria Xabi Aburruzagak jaso du Bask diskoagatik eta Etxepare Euskal Institutuaren musika saria Fermin Muguruzari eman diote Euskal musika eta Euskara nazioartean zabaltzeko egindako ekarpenagatik. Horrezko saria musika bulegoaren zuzendaritza batzordeak hala erabakita Javier Corral Jerry kazetariak jaso du musika kazetaritzan egindako ibilbide luzea eta euskal musikaren zabalkundean egindako ekarpena aitortu nahi izan dute musika bulegoaren zuzendaritzako kidek, 8 lan saridunen egileek eta Etxepare Euskal Institutuaren musika sariaren irabazleak 2.000 euro eta Fernando Mikelarena eskultorearen lan bana eramango dute publikoaren sariaren irabazleak 1.000 euro.
Osondo, egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu, Lander Martínez, egunon. Egunon pegi eta egunon entzuleok, gaur arratsaldeko 7 Antxeta Irratiak Alabak podcasta aurkeztuko du Hendaiako gaztetxean, maiinguruan ieslari politikoen 4 alaba izango dira, Elorri Iginiz, Zintza Aldana, Aizpea Abrisketa eta Maider Zapirain. Bestalde, Harrera Sarearen agerraldia egingo dute gaur goizeko 10 oxigrafen desalojoaren osteko egoera azaltzeko eta arlo politikoan Arabako kultura diputatua Kana del Val Santxok Bernedoko udalekuen gaineko erabakiaren inguruko azalpenak emango ditu batzar nagusietan. Eta Errenteriako alkatea adin txikikoen fiskaltzaren aurrean agertuko da bertso eskolari buruz emandako informazioa berresteko. Bestalde, pobreziari buruzko batzordea egingo dute ostiral honetan Nafarroako parlamentuan Jose Ramon García de Ulate politika publikoen plangintza, koordinazioa, berrikuntza eta ebaluazioko zuzendari nagusiak eta Pablo Zebrian Nastat Nafarroako Estatistika Institutuko zuzendariak itunaren adierazleen inguruan aholkuak emango dizkiote batzordeari. Eta esango dugu ere, Ernai Bilbok kurtsoaren balorazioa egingo duela ostiral honetan. Bestalde, arratsaldeko 7 Eibarreko gaztetxearen desalojoari buruzko prentsaurreko bat izango da eta ordu berean Iruñean asteazken honetan autoistripu batean hildako foruzainen hileta egingo dute hiriburuko katedralean. Fikoban bioterra abiatuko da ere gaurkoan eta esango dugu ere Fernando Grande Marlaska Espainiako barne ministroa Basaurin izango dela. Maria Teresa Erraez García komisario nagusiak Euskal Autonomia Erkidegoko polizia burua kargoa hartzeko ekitaldian. Ekonomia gaietan SEA Arabako enpresen batzarra ospatuko dute, besteak beste Imanol Pradales lehendakaria bertan izango da eta Gasteizen goizeko 10 Eustat Euskal Estatistika Institutuak Euskal Autonomia Erkidegoko ekonomiak aurtengo lehen hiruhilekoan izan duen bilakaerari buruzko datuak argitaratuko ditu. Kiroletan Ilunbe berriko proiektua aurkeztuko dute gaur goizean. Bestalde, Eskualoian kopako final laurdenak izango ditugu gaurkoan. Bidasoa Irunek Torrelavegaren aurka jokatuko du arratsaldeko 4 aurrera Alicanten jokatzen ari diren txapelketan. Saskioloian berriz bi hitzordu garrantzitsu euskal taldeentzat ostiral honetan ACB Ligako playoffetan Bilbao Basketek Valentziaren aurka jokatuko du etxean arratsaldeko 7 eta gaueko 9 Baskoniak Joventuten aurka bilatuko du garaipena. Txirrindularitzan emakumeen Italiako Giroaren 7. etapa izango dugu gaurkoan eta tenisean Roland Garros txapelketako partidek jarraituko dute. Kultura aipagai bakarra zure hiria pianoz bete eta egitasmoaren barruan 8 piano jarriko dituzte Bilboko kaleetan nahi duenak jo ahal izateko. Oso ondo, Lander, eguerditik aurrera gehiago jakingo dugu, eskerrik asko. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokionez esango dugu goiz honetan autoistripua izan dela 8 autobidean Kantabriarako norantzan zehazki esango dugu zehazki Bizkaian izan dela istripua Kantabriarako norantzan Baiaia Kastrora heldu aurretik eta esango dugu istripua bukatutzate eman arren, oraindikan autopilaketak dauzkagu Kantabriarako norantzan, abanto zierbena pareraino heltzen direlarik. Istripua izan dago izonetan ere bai, ene bate errepidean Lasarten Irunerako norantzan, badirudi hemen trafikoa lehengoratu dela eta azken istripu baten berri ere eman beharra dugu Derion gertatu da, ene 633 errepidean Loiuko aireporturantzko norantzean, baina oraingoz ez dirudi oztopo handirik eragiten duenik Euskal Errepide sarean. Adibili ere bai, gaurko honetan zailako 2636 errepidetik pasa behar baduzu zaila inguruan, bertan Bilborako norantzan errepide lanak daudelako, eta baita ere aipatuko dugu errepide honetan bertan, kontrako norantzan ere Kadagoako norantzan lanak ere egiten dabiltzala, guztia inguru beretsuan gertatzen ari da 24 kilometroren bueltan eta bertan ere badirudi trafikoa hoi baino motelago doala 4 lan hauen ondorio. Seguraldiari dagokionez esango dugu Euskal Herria gaurko honetan pitin lainotsua dakagula, temperaturak epelak, goize honetan 12 gradu dauzkagu Gasteizen, 13 gradu Iruñan, Donibane Garazin eta Maulen berriz 14 gradu, 15 gradu kostaldean, Baionan eta Donostian, Bilbon berriz 16 gradu. Eguraldiaren xetasun guztiak Iker Ribarluzeak.
Eguraldiak pixkanaka egonkortzera egingo du ostiral honetan. Goizean ipar partean hodei dezente agertuko da eta oraindik zaparradatxo batzuk emango dira, bereziki kostaldean eta gehien bat lurraldearen ipar ekialdean, hau da Gipuzkoa ipar ekialdean, Nafarroa ipar partean eta Ipar Euskal Herrian. Aldiz Hego Isurialdean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta giro ateria izango da. Arratsaldean ipar partean ere atertu egingo du eta hodei basuek desagertzera egingo dute eta Hego Isurialdean aldiz arratsaldeko lehen orduetan giro eguzkitsua izango da. Arratsalde erditik aurrera erdi eta goi mailako hodeiak ugarituko dira mendebaldetik barrena, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Goizean ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean aldiz ipar ekialdera egingo du. Temperatura minimoek bera egingo dute, 7 eta 13 gradu bitartean errendituz, maximoak aldiz gora egingo dute eta temperaturak atseginagoak izango dira. Ipar partean maximoak 18 eta 21 gradu bitartean joko dute goia, eta Hego Isurialdean aldiz 20 eta 25 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. AEK udako euskara ikastaroak. Uda bizi, euskara eroso ikasten. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. 2 asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Horrez gain, barnetegi ibiltaria bizikletaz. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitza.aek.eus webgunean. Datorren ikasturterako aurrematrikula ere zabalik dago. Trenean bazoaz, ondo zoaz, tramian mugituta ondo zoaz, zutopoan beti ondo zoaz, metroarekin ondota denboraz. Euskadi ondo mugitzen da. Aurrera egiten dugu jasangarria, kalitatezkoa eta irisgarria den garraio publiko batekin. Ondo mugitzen zara. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goitzeko 9:10 hemen jarraitzen dugu naiz irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean eta beste gonbidatu bat gehituko dugu. Zedarriak Foroak enpresen egungo errotzea aztertu du azken txostenean zehazki honen baitan den inbertsio pribatu eta parte hartze publikoa. Txostena aletzeko gurekin da Pilar Kaltzada, Zedarriak Foroko kidea, egunon. Kaixo, egunon. Txostenaren azalpenan aipatzen da, finantzaketa publikoaren paper berria eragin estrategikoa duten enpresetan, hasteko baieztatu beharko litzateke kolaborazio publiko-pribatua deitu den hau beste fase berri batean sartu dela? Bai, zalantzarik ez da horren inguruan, eta ikusi besterik ez dago ze maiztasunarekin hitz egiten den honen inguruan, ezta? Garai baten ez bezala, eztabaida jadanik ez da parte hartze publikoa bai ala ez, baizik eta nola, zertarako, ze baldintzekin eta abar, ezta? Eta hori ez da soilik gure inguru hurbilean gertatzen ari, ikusten ari gara nabarmen mundu mailako tendentzia batala eta Europari begiratzen badiogu behintzat nabarmen da horrela gure ustez, eta hain justu ere horregatik txosten hau, ez da, parte hartze publiko hori nolakoa izatea eta ze baldintza eta baita ere ze praktika kontuan hartuta aletzea da helburua. Fase berri honek ezakite erantzuten dio liberalismoaren gainberari edo beste modu baten esan da merkatuari egotzi izan zaion autoerregulazio ikusmoldea galdu egin da? Galdu edo behintzat beste begi batzuekin begiratzen ari zaiola nire ustez nabarmen da, eta ikusten ari gara beste testuinguru batzuetan tresna horiek, parte hartze publikoaren tresnak beste modu batez erabiltzen ari direla, eta garai batean ia pentsa ezinak ziren praktikak ikusten ari gara normaltasun osoz. Nabarmen mundu osoan, baita Europan ere, esaten bezala,
eta horrek erantzuten dio testuinguru berri bati, zalantzari gabe, bai, geopolitikaren berkonfigurazio oso bat gertatzen ari da, eta horren kariaz, estatuek, administrazioek ere parte hartze askoz ez ere zuzenagoa dute. Ikusi besterik ez dago estatu batuetako gaur egungo politika, tarifekin eta abar gertatzen ari dena, horrek beste leku batera eraman gaitu, beste kontestu batera eraman gaitu, lehiatzeko baldintzak aldatu egin dituzte, zenbait estatuek, eta horren aurrean berkokatze bat ere gertatzen ari da bai. Horre, hain zuzen, berkokatze horretan, estatuaren eragina baduen herrialde bat bada Txina, ikusten da ere, geuretikan ere aliantza ezberdinak egin direla Txinetan, ez dakit, esan daiteke akaso administrazio publikoaren inbertsioa ere erantzuten diola, Txina apur bate lehenetsi izanaren ondorioz ere, hau da, bertako moldeak, bertako estatuaren eragina ere aplikatuko dela, hemen, bertako ekonomian? Zer gertatuko den ikuskizun da, baina argi dago elkarre eragite bat ere gertatzen ari dela nabarmen. Joko arauen esparruan irakurketa desberdin bat egiten ari da gaur egun. Txinak tradizionalki duen ereduarengatik estatuaren parte hartzea beti bultzatu izan du. Beste ekonomia batzuetan hori teoriaren kontrakoa izanik ere egiten ari dela ikusten ari da, eta testuinguru horretan eredu askoz ere hibriduagoak ikusten ari gara, ez da, mistoak dira neurri handia, naiz eta ideologikoki agian eutsi egiten zaio garai bateko planteamenduari, baina praktikak erakusten du parte hartze hori tresna estrategikoa dela, eta zentzu horretan dudarik ez da Txinaren bulkadak eragin handia izan duela, baina ez soilik Txinarena. Beste herrialde batzuek ere mahai gainean jarri dituzten tresna horiekin joko arauak aldatzen ari dira. Horren aurrean nola eta zer egin hori da hantakoa. Argitaraturiko lanean, lehenetsi egiten da, enpresek eta aktibitate industrialak bereziki duten lurralde batekiko atxikimendua. Ondori horretara heltzeko zer gertatu da? Aktibitateak joan egin dira? Bueno, errotzea aipatzen denean, errotzea oso maiz aipatzen den beste kontzeptu bat da, askotan pentsatu hoi da, lurraldean bertan gaitasunak txertatzea eta gaitasun horiek segurtatzea dela helburua, hala uste dugu, eta bada horren arrisku handia, jarduera batzuk deslokalizatu egin dira, eta ikusten duguna da testu inguruak horretarako pizgarriak ematen dituela, ezta? Eta horren aurrean zer egin, hori da galdera, eta lurralde osoaren ikuspuntua erdigunean jarri behar dela defenditzen du txosten honek, hau da, enpresa edo proiektu zehatzen gaineko erabaki bat hartu behar baldin bada lurraldean duen inpaktua, eta inpaktu horren ikuspegi oso zabala aintzat hartzea gomendatzen du txostenak. Egoera honen arriskuetako bat ere ez daiteke bihurtu agian dumping fiskala, herrialde ezberdinen artean, herrialde bateko lurralde ezberdinen artean? Gerta liteke noski, eta hori ere bada aintzat hartu behar den beste arrisku edo beste testuinguruko beste baldintza bat kontuan hartu behar da zein den posizioa, eta horregatik txostenak defenditzen du beste zer baino lehen estrategia kokatu behar dela erdigunean, hau da aurrera begira, ertain eta luzera begirako ikuspegia zein den kontuan hartuta hartu behar direla erabakiak. Hitz lauz esatearren txostenak defenditzen duena da bide horri oso bat behar dela ulertu ahal izateko ze paper jokatu behar duen parte hartze publikoak nolabaiteko esku hartzen duenean jarduera zehatz batean. Operazio zehatzen gainetik ikuspegi zabalago bat behar dela. Horregatik gomendioen artean, plazaratu den dekalogo horretan, aipatzen diren irizpiden artean lehen bizikoa da hain justu ere estrategia hori izatea, ikuspegi hori izatea. Horre, ikuspegi zabalago horren bueltan sartu beharko litzateke ere lurralde baten pertsonen ongi izatearekiko konpromezua?
zalantzarik gabe. Eta horiek ala, gizarteak nola neurtu edo ebaluatu dezake hori? Bueno, horre irizpideak askotarikoak izan daitezke, lanpostuen txarrera izan daiteke bat, baina baita ere berkein eta luzerako inbertsioak, jarduera industrialen balio katean eragiketa operazio batek izan dezaken inpaktua, asko dira irizpideak, eta irizpide horien artean ere denboraren eskala hartu behar da kontuan. Hau da, eragiketa guztiek ez dute inpaktua sortzen epe laburrean, epe ertainerako apustuen testu inguruan hartu behar da kontuan, eta horre irizpideak txerkatu egin behar dira. Eta gainera, finantzak eta publikoa sartzen denean ere, ebaluazioaren galderak pixu handiagoa hartzen du, halako operazio bate bizi duen enpresa batek zer itzuli beharko lioke gizarteari? Eragiketaren arabera behar du izan, baina estrategia horrek, epe ertain eta luzerako estrategiak finkatu behar ditu lortu nahi diren abantaila horiek, esan bezala, abantaila horiek ez dira soilik abantaila ekonomikoak, baita ere lurraldeari egiten zaion ekarpena. Gure txosten honetan azpimarratzen den fondoko tesia da, eragiketa hauek epe planifikazio oso zehatza behar dutela, bai azterketaren fasean, baino bereiziki kudeaketaren fasean ere bai. Hau da, zer lortzen ari den, nola lortzen ari den hori, parte hartzearen arabera tresna batzuk, ala beste batzuk erabiliko diren, eta tresna horien erabilera zentzuzkoa, eta aldi berean gardena izatea eskatzen da. Hau da, gobernantza oso eredu sendoa eta jendearekiko, parte hartzen duten eragilekiko, eta eragileak gizartea bera ere bada eragileetako bat, horiekiko gardentasunez jokatu beharra. Kudeaketa eta gobernantzaren gaia gakoa iruditzen zaigu. Eta azkenik ere, kokatu nahiko nuke mozkinaren alorrean, enpresen helburu nagusia izaten baita mozkina, enpresa batek baldin badu kapital publikoa, horre mozkina helduko litzaioke administrazioari bere proportzioan, baina ez baldin badago halako parte hartze zuzenik, laguntzak bestelakoak badira, halako kasuetan mozkin hori partekatu beharko litzateke lurraldeko administrazioarekin edo laguntza eman duenaren administrazio publikoarekin? Irizpidea argia da, ala beharko luke, beste kontu bata erabiliko den tresnaren araberako itzulketa behar duela izan. Izan ere, txosten honek azpimarratzen duen beste ezaugarrietako bata, gaur egun parte hartze publiko hori bideratzeko tresnen kutxa ikeragarri zabaldu egin dela. Jadanik parte hartzea ez da soilik parte hartze zuzena, askotariko finantza da eta parte hartze tresnak daude eskura, gero eta gehiago, gero eta sofistikatuagoak dira gainera, eta beraz sofistikazio horren baitan ere kokatu egin behar dira itzulketarako mekanismoak. Ez da posible gaur egun eredu bakar bat lehenestea. Eredu desberdinak behar dira eta eredu horien araberako itzulketa mekanismoak ere ezarri egin behar dira. Txostenak defenditzen duena da operazio hauek hasieratik eta bukaerara planifikatuta egon behar dutela, espektatiba ere argia izan dedin. Guzti hauekin gadituko gara, Pilar Kaltzada, Zedarriak Foroko kidea, mila esker gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Berdin, patuko ditugu elkarrizketan sakondu ditugun alorrez berdin hoiek, baina hasteko, eta apur bat zirikatzaile jarriaz ere bai, horre esan du, Pilar Kaltzadak beste begi batzuekin ikusten dela merkatua, berkonfigurazio bat badela, eta joko arauetan, eredu hibridoagoetara goazela, hor, ezakite, agian ikusi genezake hor, liberalismoan sutsuki sinisten duen pertsona bati, agian esan beharko genioke apur bat asaldatu dadin orain ekonomia sozialdemokrataren parte dela, edo hori dela modan dagoela, halakorik esango zenukete zuek? Zaila da esatea. Sozialdemokrata ez dakit, baina soziala bai. Soziala bai, nire ustez. Eta garbi dago, egoera geopolitikoa aldatu denez, egoera geoekonomikoa ere
zeharo aldatu da. Beitu, estatu batuetan nola mugitu dira hauek izan dira liberalismo aldarrikatu dutenek eta orain, tarifak eta arantzelak hor daude, Txinaren eredua, Pilarrek esan duen bezala, baina baita ere Europear Batasunaren eredua dago hor ere. Berez, nire ustez, da gai bat sakondu behar dana, parte hartzea, gizarte zibilaren parte hartzea, nunbait, bermatu egin behar dela, eta, hor nire ustez, aurkeztu den lege berriaren proiektua hortik handi joa. Xabier? Bueno, hainbat gauza esango nituzke, ezta. Alde batetik, nik ez dut uste hau sozialdemokrazia denik. Sozialdemokrazia hartzen baldin badugu, Edward Bernsteinek berak definitu zuen moduan, leninismotik edo marxismotik edo erro iraultzailetik banatzeko edo, berak esan zuen sozialismora aldu nahi zuela, baina gaur egungo egiturak erabilitaten. Nik uste dut hau ez dela sozialismorako bide bat. Eta aipatu da bebai, nolabait ikuspegi aldaketa bat egon dela azken urteetan. Eta nik uste dut ikuspegi aldaketarik ez dela egon. Hau da, hau keynesianismo hutsa da. Eta keynesianismoa 1936an enuntziatu zen eta 40ko hamarkadan garatu egin zen. Eta planteatzen zena edo horren erroan zegoena, guztiok dakiguna da. Hau da, neoliberalismoak merkatuak bere burua ezin duela erregulatu eta hortaz esku hartze publikoa eta inbertsio publikoa beharrezkoa dela. Eta esan dut, hau zarra da. Pasaden mendeko 40ko hamarkadan planteatu egin zen planteamendu bat da. Eta helburua zen, hain zuzen ere, kapitalismoa salbatzea bere burutik. Orduan, nik uste dute ikuspegi aldaketa sakonik ez dela egon. Planteatu egiten dira, nolabait esku hartze hori egiteko bestelako eredu batzuk, ezta. Eta nik uste dut gainera txostena irakurrita atentzioa deitu didala nola errotxaren erronken aurrean, esaten du txostenak, ezta, pribatuek inbertsio egiten dutela eta publikoek parte hartzea. Eta nolabait zuk planteatutako galdera hori errentzutzen dio. Claro, pribatuak inbertsio egiten dute etekin bina, baina publikoak, parte hartu egiten du, besterik ez, ezta. Eta nik uste dut hor, ikuspegiari ere buelta bat eman behar jakola. Interesgarria iruditu zait bebai, txostenean bertan aipatzen dena, nola lurralde dimentsio bat ere sartu behar jakola ikuspegi honi, eta nolabait planifikazio zentralista batetikat, eta orain arte Eusko Jaurlaritzak egin duenatik udalerriek, tokiko garapen agentziek eta foru aldundiek ere paper importantea dutela. Eta azken batean nolabait ehun produktibotik hurbilen dauden administrazioak izan da, zeresan gehiago izan behar dutela, ezta? Eta azkenik nik uste dut, ere aipatu eginda, eta oso garrantzitsua da, eta nik uste dut gaur egun arte egindakoarekin zerikusi handia daukala, hain zuzen ere, orain arte egindakoak zuzentzeko da, gobernantzaren kontua. Jarraipena, errebizioa eta nola administrazioak implikatuagoak egon behar diren nolabait parte hartu edo inbertitzen duten enpresa horietan. Zertarako, ekiditzeko, Bizkaian Zelekin, Epsilon, Hiriko, edo Tubosen, edo ITPen, edo Sidenorren gertatutakoa. Non, administrazio publikoek parte hartze edo inbertsio handia egin dute, eta kontrol falta horrek gaur egun edo garai batean izan duten egoera latzera bideratu gaituzten. Hortaz nik uste dut bi elementu nolabait azpimarratuko nituzkela. Alde batetik gardentasunarena eta bestaldetik tokian tokiko administrazioekin kontatu behar izatea. Hortzi? Bai, Zabirekin bat egiten dut. Sakoneko aldaketarik ez dago honetan. Kapitalismoak bere burua berrazmatu beharra dauka, bere burua salbatzeko, eta horretarako formula hau berriz erabiltzen du. Gertatzen dena da, formula hau erabili daitekela modu batera edo bestera, eta gure ustez hemen
sakondu beharrekoa bada enpresek lurraldearekiko eta batez ere herritarrenganako eta beraien langileenganako izan behar duten konpromisoa. Hor sakontzea, justizian sakontzea eta batez ere administrazioen aldetik gardentasuna aipatu du Sabik, esango nuke kontrola, jarraipena eta esku hartzea beharrezkoa balitz, baita arautzea ere, ez? Edozein gauza ezin daiteke izan eta hori arautu beharra dago. Eta bueno, gero uste dute klabea dela zuk egindako azkenengo galdera Pilar Kaltzadari eta bada etekinek izan ezkero, etekin honen banaketa nolakoa litzateken, ez? Hau da, inbertsioa pribatua bada, edo inbertsioa publiko-pribatua bada, etekin horiek nola banatuko diren, eta hor dagoela klabea esango nuke baita ere. Hori da, gustatuko litzaidake ideia horretan insistitzea, zen justu adibide bat bada Nafarroan, orain, Itzium enpresa txinatarrak bere planta ezarriko du, Mikel Irujo kontseilariak iragarri zuen, gobernuak 50 milioi euroko inbertsioa burutuko duela kapitalean, baina hor aipatzen genuen, kaltzadarekin arriskuetako bat ere badela deslokalizazio arriskua. Hor, enpresa sartzen, administrazioa enpresaren kapitalean sartzen baldin bada, ez soilik gero parte hartzen dela irabazien banaketan, baizik eta ezinbestean kapitala hain errotua baldin badago administrazio batek eskaini dezaken errotzea bezain beste, babes neurri bat ere bada, zuek ikusten duzuela hau ere, Maria Luisa? Izan daiteke, baina nire ustez, benetan gakoa egon daiteke gizarteari itzulketan, ez? Eta hori da bermatu behar dena. Diru publikoa hor jartzen baldin bada, nunbait irizpide batzuk eta exigentzia batzuk ez bakarrik gardentasuna, baizik errotzeko konpromiso bat, nire ustez egon beharko luke. Ze bestela da dirua botatzea, ez? Eta diru publikoa denona da eta bermatu behar da ondo inbertitzen dela eta buelta baduela, ez? Bai lurraldeari eta bai jendeari. Nik horrela ulertzen dut. Eta bestalde ere, beste gako bat iruditzen zait kalitatezko enplegua ere bermatzea. Benetan, estandarrak eta soldatak eta baldintzak, eta baita ere, esaten dana, bizitzaren zehar aprendizaia eta formakuntza. Nire ustez horiek dira oso gako importanteak. Xabier? Bueno, galdera erantzute harren ez da. Nik uste dute errotze horrek nolabait hainbat dimentsio izan behar dituela, baina argita garbi ez da bakarrik administrazioen parte hartzea, baizik eta erabakietan duen pisua ere bermatu behar dela. Hortaz, eta aintzat hartuta Europar Batasunean bizi garela eta bertan kapitalak mugitzeko askatasun osoa dagoela, erabaki hori, hau da, errotzearena eta kasu honetan Nafarroan garatzearena eta ahalik eta Nafarroako enpresetan eta langiletan eta lan baldintzetan eta ahalik eta impacto onena eta positiboena izateko, hori erabaki zentroak hemen izan da eta erabaki horietan administrazioak ahalik eta pisu gehien izan behar du. Hortaz, nik uste dut horrelako esku hartzeak edo inbertsioak egiten direnean administrazioak bai ala bai bere pisua erreklamatu behar duela eta ahalik eta pisu handiena izatea horrelako inbertsio potoloak egiten direnean. Esan bezala, inbertsio horiek, sektore zabalei jo behar dielako, batez ere estrategikoak diren sektoreak, gaur egun estrategikoak diren eta gaur egun emergentetzat ematen diren sektore horietan, eta gero, hainbat
zeharkako inbertsio ere egiten ditugulako gizarte moduan horrelako enpresek aurrera ateratzeko, eta nik uste dut hori ere balorean jarri behar dugula inobazioarekin lotuta edo eskulanaren formakuntzarekin ere lotuta. Hortaz, bi elementu. Bai, administrazioaren pisua bermatzea eta erabakiak administrazioaren eskuetan edo eskuetatik pasatu behar direla argi eta garbi geratzea, eta bestaldetik sortzen den ekosistema horretan ere, ekosistema erakargarriak izatea, eta nolabait erretorno hori izateko gure gizartetara. Urtzi, zurekin itxiko dugu aipaia. Bai, da bide beretik, eta azkena izan da, errepikatu egingo naiz gai batzuetan, esan dakoa, esku hartze zuzena, apustuak egin behar dira estrategikoak diren sektoreetan, hori argi dago, baina arautu egin behar da, eta bai herrialdea eta bai herritarrak eta langileak babestu egin behar dira. Gero ez du balio, gatazka baten aurrean, deslokalizazioak izatea, ez du balio administrazioa beste alde batera begira aritzea, hau da, esku hartze horrek suposatzen du arautzea, suposatzen du jarraipena egitea, suposatzen du zuzeneko kudeaketa, eta suposatzen du ardurak eta erabakiak hartzea momentu oro. Lasai Urtzi orain, urrenkera aldatuko dugu eta baita aipatuko dugu. Lege berri baten argudiopean agerraldi bateratua burutu dute Aitor Esteban eta Eneko Anduezak aktibitate ekonomiko iraunkorraren urgentziazko neurrien lege proposamena eraman dute Gasteizko Legebiltzarrera. Aurkeztutako lege proposamena dagoeneko maiatzaren 15ean iragarri zuen Imanol Pradales lehendakariak. Etxebizitza arloko urgentziazko neurriekin egin moduan, EAJ eta PSek talde parlamentarioen bidez aurkeztu dute legea, epeak murrizteko, baina bereziki aholku batzorde juridikoa, genero eragina, eragin linguistiko, ingurukiko eragina, ala memoria ekonomikoaren txostenak saiesteko. Imanol Pradales lehendakariak autopsia gisa aurkeztu zuen legea, Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak berretsi du karga administratiboak murriztuko direla. Vamos a reducir las cargas burocráticas, lo que permitirá acelerar la tramitación de esos proyectos estratégicos y vamos a reforzar la seguridad jurídica. Aitor Estebanek ziurtatu du lege proposamenak eragina izango duela trantsizio, nekazaritza, ingurumen, portu eta bestelako legeetan. Proposamenak sortuko duen eraginkortasun administratiboa defendatu du. Prozedurak eurentzako azkartzen dira, azken baten erantzunkizunesko adierazpenarekin nahikoa da gauza batzuk martxan jartzeko. Esango dugu, agerraldi hau txanpon bat bezalakoa izan dela, bi alde ezberdinekin, batetik aurkezturiko edukia, baina esan beharra dago ere, bi buruzagiak azken hilabetetan izan duten liskarren osteko lehen agerraldi bateratu izan dela hau. Kazetariek beraien harremanaz galdetu diete eta kazetari batek ere eskatuta elkarri esku eman diote prentsaurreko amaieran. ¿Un apretón de manos se daría? Joder, pues si nos lo damos muchas veces. Un beso no, Ikuspuntu ezberdina izan arren gobernatzeko akordiotara heltzen direla esan dute, ez dute adierazpenik egin igerilekuaren memean plegu publikoaren legea hauteskunde orokorrak aurreratzeko eskaeraz. Penaz dugula gaurkoan gurekin Aitor Urrutia, baina azken komentari hau ez dakit ezote dagoen apur bat soberan Urtzi. Esan dakoa, puestan estena argi bat da, liskarreko hor jarraitzen dute eta ez dira bukatuko, jarraituko dute. Esango nuke gainera memeak oraindik PSren sare sozialetan jarraitzen duela, eta honen oinarrian badago propositiorik gabeko gobernu baten aurrean gaudela, agortua dagoen eredu baten aurrean gaudela, desadostasun sakonak dauzkatela estrategikoak diren gai askotan, aipatuko nituzke euskara, pasaia, etxebizitza politika bera, HTaren ibilbidea, eta gogora datorkit baita ere, orain gutxi, beste eszenario eta marko batean, Aitor Estebanek berak mehatxu argia egin ziola PSeri. Gauza da mehatxu hori beteko duen edo ez. Esaten zuen, urak beti ez direla errekara bueltatuko, beti ez dela horrela izango, hau bukatu daitekeela. Baina, nik esango nuke ez dela bukatuko, hau azken muturreraino eramango dutela,
eta horrek baduela helburu oso garbi bat, eta badela Euskal Herria Bildu gobernatzera ez iristea, boterean beraiek mantentzea, hori dela beraien egiteko nagusia. Eszenatokia ez da aldatu, liskarrak hor jarraitzen dute, desadostasunek hor jarraitzen dute, derrigorra izan da atzoko irudi hau eman behar izana, baina gure ustez ez da inondik inora zinezgarria eta epe luzera, epe laburrera parkatu, berriz laizter errepikatuko da. Xabier? Bueno, onartu beharra dago politika gintzan askotan teatralizazio punto bat dagoela, eta, bueno, atzokoa teatralizazio ekintza bat izan zen. Azken batean lege proiektu baten aurkezpena izan zen, eta printzipioz eta berez lege proiektua bai Eneko Anduezak, bai Joseba Antxustegik sinatutako proiektua zen, hortaz normaliz izango litzateke bi bozeramaileak izatea legebiltzarrean, eta Aitor Esteban egon zen. Aitor Esteban zertarako, bueno, esan bezala horren inguruan gaur hitz egiten egoteko, eta nola baite berreraiki diren euren arteko edo gobernuan dauden bi alderdien arteko harreman horiek. Ez da, baina nik uste dute garrantzitsuena da, hain zuzen ere, atxoko prentsa horrekoan izan zela, horren edukina, eta planteatzen duten legearen edukina. Horrelako izen pomposo baten atzean guretzako hainbat zalantza eta hainbat ankerkeria daude, ezta. Traba burokratikoak murriztearen musika horren ostean, sare elektrikoak handitzeak eta instalazioak egiterako errestasuna daude, energia berriztagarren proiektuak, lehengaien ingurukoak, ekonomia zirkularra eta horren inguruan eztabaida du genezake, horrelako trabak murriztearen. Eta zer dira trabak? Trabak, eta justo Aitor Estebanek ondo aipatu zuen, erantzunkizuna adierazpenean eta komunikazio bitartez, lehen lizentzia bitartez egiten zena egitea, ezta? Hau da, nik nire buruari baldintzak betetzen ditudala justifikatuta eta txosten bat entregatuta, martxan jartzeko. Eta lehen, behintzat, lizentzia bat behar zen, hau da, ikuskari bat joatea, benetan ekintza hori zertifikatzen eta martxan jarri baino lehen. Eta horrek, zehortasun juridikoa sortu beharrean, kontrakoa sortu egiten du. Eta prekauzio printzipioa esarri beharrean kontrakoa esarri egiten du. Eta gero, hainbat artikulu daude guretzako onartezinak direla. Nik ez dakit presasko bitarteko batekin edo trikimailu batekin esaterako Urdaibaiko biosfera erreserba babestu eta antolatzeko legea aldatu daiteken ala ez. Bizkaian izan dugun eztabaida sakonarekin. Guretzako natura altxorra eta gure hori bai dela simbolo eta barku bat bizkaitarrontzat Urdaibai, horrelako prozedura murriztu batekin aldatzeko. Eta prozedura murriztu horrek gainera dakarrena saldu egin da, ezta? Bai EPN murrizketa baita nahitaezkoak diren eta garrantzitsuak diren horrelako erabakiak hartzeko hainbait txosten ekiditea. Hortaz, nik uste dut hori dela larriena. Atzo aurkeztu egin zen lege proposamena, eta ez, bi pertsona hauen arteko teatro edo antzerki ariketa hori, ezta? Ederki mamitu duzu edukia, Xabier. Maria Luisa, hasteko, lehenbiziko galdera topaketa horren bueltakoa? Liskarrak egotea normala da, bi alderdi desberdin gara, eta bakoitzak bere izaera du, hor daukaguna tresna bezala da gobernu akordio bat. Eta gobernu akordio horrekin jarraitzen egun bitartean, nire ustez, liskarrak baretu egingo dira. Hori esan da, legearen zergatiak garbi daude, ez? Olako legeak badaude, beste lurralde batzutan, hemen badaukagu gauza batzuk industria adibidez, eta zenbat jarduera ekonomikoak babestu behar, eta industria inbertsio berriak gure ganatzea eta sustatzea. Nire ustez hor dago gakoa. Baina baita beti bezala eta gure kasuan, eta hemen PSE Euskadiko Ezkerra bezala,
guretzat oso importantea den transizio ekologikoaren exigentziak hor sartzea, legean sartzea, eta baitare lehen esan dudan bezala enpleguaren sustapena eta enplegu hau kalitatezkoa izatea. Eta hortikan aurrera, kompetitibitatean sakontzea eta gure jarduera ekonomikoa babestea. Eta Xabierrek esan du berdin prozeduren arintze hori izan daitekeela, zenbat neurrien edo zenbat zenbat neurri eta zenbat inspekzio segurtasun juridikoa hori da. Horri buruz nire ustez guretzat ere hori oso importantea da, eta hori bermatu behar da, eta gogoratu behar da, hau lege proiektu bat dela, hau tramitatuko dela legebiltzarrean, eta hor, beste alderdien eta beste taldeen ekarpenak onartuko direla, eta landuko direla, eta beti horiek izaten dira lege bat hobetzeko, Orduan, hau da lehendabiziko tramitea, eta hemendik aurrera, denon artean, aurre proiektu hori hobetzea tokatzen da, Bai, baina egia da horrelako prozedura batekin epeak erdira bideratzen direla, eta gure ustetan horrelako inpaktu ekologikoa izan dezakeen proiektu batetan, esaterako ingurugiro inpaktu txostena edo genero txostena kendu egiten da prozeduratik. Hortaz, erabaki hartzerako momentuan beharrezkoak diren oinarrizko dokumentuak ere prozesutik kanpo geratzen dira. Eztabaida pobretu egiten da, eta nik uste dute horrelako urgentziarik ez dagoela gauzak patxadaz ez egiteko, baldin eta ez baldin badago honen atzetik, sektore ekonomiko baten eskaera oso fuertea. Orduan Xabier lana egin beharko dugu hori, seguridade hori bermatzeko, hori garbi dago, eta hori denoi tokatzen zaigu, ez da? Bai, baina esan nahi dut lana egiteko tresnak eman behar direz, eta prozedura arruntak tresna batzuk ematen ditu. Orduan, urgentzizko prozedura honek, tresna horiek pobretu edo erditik kendu egiten ditu, eta hortaz, esan bezala, horren ikonikoak eta garrantzitsuak diren erabakiak hartzerako momentuan, esaterako Urdaibaiko erreserba regulatzen duen legea aldatzea, edota eolikoak esarreratzerako momentuan zenolako baldintzak esartzen diren proiektu bat bidean badagoen edo ez, edota esan bezala lehen lizentzia bat behar zuten ekintza batzuk gaur egun erantzunkizuna direspen batekin, baino ezekin bideratzea, adostuko dugu bermeak bajatu direla. Berme ekologikoak eta berme juridikoak pilo bat bajatzen direla, eta klaro, behin obra bat eginda, horrelako ingurugiroaren eraldaketa bat eginda, atzera bueltatzea saia da, Maria Luisa, oso saia da. Hortaz, beharrezko prekautzio printzipio bat behar da horrelako lege bat onartzerako momentuan. Eta prozesuak ez du bermatzen. Prekauzio printzipioa, nire ustez, lege guztiak egiterakoan erabili behar dugu. Eta nik ez eta inbeste ezagutzen legea, nire esparrua dago gehiago Madrilen, baina errespetatzen duzuk esaten duzuna, eta begiratuko detea horrela den, horrela baldin bada, hor gauza batzuk berdin landu egin beharko dira. Baina nik nire alderdia ezagututa nolabaiteko bermeak, genero bermeak eta transizio ekologiaren bermeak hor egongo dira, ziur nago. Eta hortzi, zuk zer diazu? Bai, hori, berme hoien beharra guztiz beharrezkoa dela, prozedurak behar besteko luzapena behar dutela, legea tramitatuta adi begiratuko dugu eta legebiltzarrean eztabaidatuko dugu noski, baina interes ekonomiko eta boteredunen interesak babestu beharrean herritarren lurraldearen ingurumenaren eta aipatu da, genero ikuspegi hori guztiz bermatuak egon behar dira halako prozeduretan, eta denbora laburtze horiek tentuz begiratu beharko
ditugu. Goizeko 10 gutxi direla iaia guztiz bestelako kontuetan murgilduko gara ondorengo minutuetan, izan ere aurten urteurren berezia dauka EHZ eta musika jaialdiak, zehazki liburua ere argitaratu dute, 1986, 2026 proiektuan martxan jarri ostean eta atzo bertan aurkeztu zuten liburu hori auzolanaren lurretan izenekoa. Ekimenaren historia biltzaz gain, gerora begiratzeko lana ere badela aurreratu dute eta nahi asko liburu honen egiletako bada. Egunon? Egunon. Atzoko aurkezpenaren ostean nolakoak izan dira, lehen sentsazioak, nolako harrera izan du liburuak? Ongi, espero ginuen liburu jekara ere ajera pulita izaitia hainitza ipatu baitzen eta hori gertatu da, jendea urbildu da, jendea puzik zen, belaunaldi desberdinetako jendea bazen, bai festivalako lehen edizioetako sortzaileak eta oraingo edizioetakoak ere, tartekoak ere, eta beraz biziki kontentu jekin. Aurkezpenean bazen galderaren bat edo zerbait errepikatzen zena hor bertaratuen artean? Aurkezpen denboran izartze desberdinak izan dira, hori liburu horrek biltzen baititu, belaunaldi desberdinetako lana biltzen baitu eta erakusten baitu lana kolektiboa izan dela, atzo berdina izan dira galdera pertsonalak laguntzaile bat zuzenduak, bakotxarize ekarrizioan festivalak eta hori, eta gero nola eraiki den belaunaldi, festival hori nola aldatu den testu inguruarekin batera, eta nola iraunduen denboran, eta pixkat hori liburu handia gertzen dena, bazen parada ere entzuteko laguntzaile izan, eta laguntzaile direnen ahotik ere. Hor bildu dituzuen testigantza ezberdinen bitartez nabaritzen da, jaialdiak izan duen garapen bat edo berezitasunik? Atzoko jaialdi horrek? Orokorrean EHZ eta festivalari dagokienez, liburuen jaso dituzuen testigantzetaz, galdetzen dut. Bai, hori ikusten da, eta uste dut liburuaren helburu nagusietariko bat zela hori ere, erakustea festivala nola eraldatzen joaiten den belaunaldi, duela 30 urteko testuinguru kultural eta politikoa Ipar Euskal Herrian etzen gaurko berdina, eta beraz hortan ikusten ditugu aldaketak hizkuntzaren inguruan, nola Euskara joan den gerozta presenteago izaiten beti izan da festivalean, baina nola gerozta presenteago izan den ere garairik garai, antolaketa mailan ere nola gauzak joan diren aldatzen, hori ikusten zen, baina nola denak ala ere lotuak diren festivalari, naiz eta antolakuntzan izan duela 30 urte, duela 20 edo orain, eta naiz eta gauzak eraldatuz joan, nola denak atxikimendu bera atxikitzen dakoten ikusi da atzu. Urteurren honetan, 30. urteurren honetan, liburu honek nolako rola izango du? Beraz, 30 horretan liburua proiektu baten parte da, eta proiektu horretan baitugu 3 talde ezberdin, beraz, bada liburua kondatzen duena pixkat nundik sortu den festivala eta zertan giren orain, eta beraz, tresna bat da erakusteko gerorako ere proiektu horrek badula indar hainitz, badugu dokumental bat ere erakutsiko duena gehiago aurtengo edizioan olako izan den, eta podcastak ere izan dira, baina liburuarena da batez ere kondatzeko nundik eta nola argibatu diren unaino, eta uste dugu liburuaren ejoladera erakustea nola festival hori kolektiboki eraikia izan den betidanik, eta kolektiboa batuz segituko dugula hori sortzen urterik urte, eta agian 30 urteren buruan hori zaren gidela. Horre, astapeneko helburu bat zen, halako festival batek erantzun ziezaiokela belaunaldi batek euskara eta euskal kulturaz birjabetzeko izan dezakeen gogoa, esango zenukete helburu hori bete denik? Bai, uste dugu baietz, gaur egun eta badu urte batzuko dela, EHZ eta festivala da osoki euskaraz bizitzeko dugun esparru bakarrinetariko bat Ipar Euskal Herrian, eta festival horrek ekartzen du jendea bai urtean zehar eta bai
festival denboran 3 egun haietan euskarara, euskal kulturara, beraz jadanik euskaldunak dimentzat euskaraz bizitzeko parada eskaintzen du, eta euskal kulturara edo euskarara urbildu nahi duten gazteentzat ate ireki bat zabaltzen du hojat urbiltzeko, beraz uste dut helburu nagusietariko bat hori izanki hori ala ere lortzen dugula. Aurtengo urte hurren honetarako datak eta egin beharrakia aurreratuak edo eginak izango dituzue, zer nolako espektatibekin zaudete? Beraz, hori urbiltzen ari dela, festivala, iraganen baita ekainaren 26-tik 28-ra, urte osoan ibili antolatzen, eta gure helburua da 30 urte horiek albezain ongi ospatzea, deia festivala ongi joaitea urte guziz espero dugun bezala, eta gaur 30 urtean kari, izanen dira behar balin bada berezitasun tipi batzuk hori ospatzeko, eta nahi dugu bai jendea hori zaitea, jendea kontenti zaitea, eta denek elgarrekin markatu alizaitea urte urgen hori albezain ongi. Guzi hauekin geldituko gara, eskerrik asko gurean izateatik. Bai, mire esker zuei. Bueno, azken ronda bat egingo dugu, ezakite ezagutzen duzue, EHZ festivala izan zarete bertan? Ni behin egon nintzen. Orain dela urte asko. Eta ze horitzapen duzu, ze ikusi zen? Bueno, nahi asko dabizi bakarrik soriontzea izan duen iraupenagatik bakarrik ez. 30 urte olako kultura ekitaldi bat sustatzen asko da. Eta horren atzean ziur nago lan izugarria egondala. Eta bestalde nahiak esan duen bezala, da euskeraz aritzeko momentu honetan dituzten esparruren bat, esparru gutxi dituztela esan dute, eta egia da euskeraren egoera iparraldean oso kezkagarria dela. Naiz eta Frantzia sinatu hizkuntza minoritarioen karta, ez du ofizializatzen, ez du errekonozitzen, beraz populazioa zahartzen ari da, jende eta gazteek edo emigratzen dute edo ez dute euskera ikasten, eta penagarria da. Azken 30 urtetan egon den atzerapena euskeraren erabileran oso kezkagarria da. Urtzi? Bai, lehenengo zoriondu eta eskertu egindako lan guztia, belaunaldi ezberdinek egin duten lan guztia, kideak aipatzen izan du helburua betea dutela, helburu berriak jarri beharra eta erronka berriak jarri beharra uste dut agerikoa dela, bai Ipar Euskal Herrian, bai Hego Euskal Herrian ere, lehenengo eta bain zoriondu eta eskertu egindako lan guzti hori beharrezko guztiz, halako irlak eta halako erreferentziak izatea herri honetan, eta berrasmatu daitezela, jarraitu dezatela animo guztiak, eta bertaratzen diren guzti horiek euskaraz biziz disfrutatu dezatela eta ondo pasatu dezatela. Eta Xabi, zurekin bukatuko dugu. Bueno, 30 urte festival bat martxan jartzea eta atzetik enpresa pribatu handirik ez da babes publikorik ez izatea kriston meritua dauka, eta baldin eta iparralden bada eta gainera euskeraz egiteko eta bizitzeko aukera eskaintzen baldin baduen esparru gutxienetako bada, haren merito gehiago dauka. Nik uste dute nik ena inoz egon, ezagutzen deba, baina ena inoz egon, baina egia da horrelako arnazguneak nik uste dut balorean jarri behar dugula, eta gaineran nola arnazgune hori kulturaren bitartez eta isialderien bitartez burutu egiten den, ezta? Hortaz nik uste dut merito bikoitza daikola, eta zoriontzea bai, 30. urte horretan. Hemetxen utziko dugu analisi maila eta agurtzeko kantu bat EHZ festivalean izango dira, Niko Etxart eta Japa taldea, gutxitan elkartzen dira, gehiagotan ikusten dugu Niko Etxart bakarrikan, eta egingo dugu atzera ere, duela 20 urte daukan kantu batekin, nola pasatzen den denbora, zenba denbora, Niko Etxartek diska berri bat atera gabe, entzungo dugu seguru hau kantu hau, Minueten kantua. Eta gurtuko ditugu baita ere gure solaskideak, Urtzi Ostolozaga, Xabier Jimenez eta Maria Luisa Gurutxaga, nahi duzuen arte?
Urrengora arte. Urrengo arte. Bai. Ondo ibili. Ondo izan. Ondo izan. Joséphine, ma douce amie, vous m'avez conquis. Quiconque contre vous m'a mis, aimer je ne puis. Don't drive, let the dance divide, let yourself ride. Minuetting. Forgetting courtesy. Larun bat eta igande goizetan gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Kondenatuz plazara Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi eta 2 orduz euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela. Hauxe da egun motela. Naiz irratian euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Goizeko 10 dira, Josune Ariztondo izango da Euskal Herriko Unibertsitateko Gizarte Kontseiluko lehendakari berria azken 11 urteetan karguan egon den. Joseba Agustina Izagirre ordezkatuz. Lande Martínez, egunon. Egunon Pelle da egunon entzuleok. Imanol Pradales lehendakariak izendatu du Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntzako sailburu Juan Ignacio Pérez Iglesiasek proposatuta Euskal Unibertsitate sistemaren legean ezarritakoarekin bat etorriz. Josune Ariztondo Zientzia Kimikoetan lizentziaduna da Zaragozako Unibertsitatean eta giza baliabideen kudeaketan graduatua Deustuko Unibertsitatean. Hezkuntza, erakunde eta kultura arloetan esperientzia du baita zuzendaritza eta kudeaketa publikoko arduretan ere. Hainbat kargu izan ditu aurretik. Bilbao Zazpiron Fundazioko zuzendaria izan da, Bizkaiko kultura diputatua, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuordea eta EAJko euskara eta hezkuntza arloetako arduraduna. Alderdi jeltzalean Euskadi Burubatzarreko idazkaria izan zen ere, gainera irakasle pedagogia zuzendari eta prestakuntza eta berrikuntza programen arduradun gisa jardun du.
Bestalde, 3 koktel molotov jaurti dituzte Baionako suprefeturaren egoitzaren aurka, kalterik ez dela izan baieztatu du Pirineo Atlantikoen prefetak. Gertakaria ostegun honetako goizaldeko 4 aldera eman bazen ere egun bereko eguerdian eman du horren berri Jean-Marie Girier Pirineo Atlantikoetako prefetak idatzi baten bidez, kalte material edo pertsonalik izan ez denarren estatuaren ordezkaritza jomugan hartzea Errepublika frantsesa bera erasotzea dela ohartarazi du prefetak. Era berean Girierrek elkartasun mezua helarazi nahi izan die Baionako suprefetari eta haren familiari. Colet Capdeville Alderdi Sozialistako diputatuak ere eraso irmoki gaitzetsi du balio demokratikoen aurkakoa izan dela nabarmenduz. Eta kirolarloko indarkeriaren, arrazakeriaren, xenofobiaren eta intolerantziaren aurkako estatuko batzordeak sadar 2 hilabete zistea proposatu du ostegun honetan. Erakundeak gainera 200.000 euroko isuna jarri dio Osasunari joan den maiatzaren 22an Getaferen aurkako partidaren aurretik jendearentzat irekitako entrenamenduan sarbide kontroletan izandako irregulartasunak aipatuz. Klubak antolatutako ekintza berezia izan zen, taldea maila jaitsira jokoan zuen partida baterako motibatzeko asmoz. Milaka lagun bildu ziren festa giroan eta inolako gora berarik gabe. Aipatu erakundeko segurtasun koordinatzaileak egindako txostenak jaso zuenez armailetan 10 bat bengala piztu ziren eta haren iritziz ikusleen osotasuna arriskuan jarri zuten. Horrez gain talde ultra baten simbologia erakutsi zela aipatu du indar gorriri erreferentzia eginez. Batzorde horrek eta Espainiako poliziak indar gorriri egindako jazarpena nabarmena da. Datu hauei erreparatzen badiegu azken 2 urteetan 98 atxiloketa egin dira, 351 isun ezarri dira eta estadioan sartzeko 52 urte pilatzen dituzten debekuak jarri dira. Paradoxikoki Nafarroako estadioko indarkeria frogarik handiena Espainiako poliziak joan den otsailean Real Madrilen aurkako partidan egindakoa izan zen, non bereizik gabeko karga bat burutu zuten 10 zauritu eta ospitaleratu bat eraginez. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta albistoiarekin amaitu erretik informazio praktikoari erreparatuko diogu ere, eta esango dugu ez dugula aparteko gertakaririk nabarmentzeko Euskal Errepide sarean, lasaitasuna gaientzen da uneotan, bestalde gaurko eguraldiaren xetasun guztiak Iker Ibarluzea lankidearen eskutik ezagutuko ditugu. Eguraldiak pixkanaka egonkortzera egingo du ostiral honetan. Goizean iparpartean hodei dezente agertuko da eta oraindik zaparradatxo batzuk emango dira, bereziki kostaldean eta gehien bat lurraldearen ipar-ekialdean, hau da Gipuzkoa ipar-ekialdean, Nafarroa iparpartean eta Ipar Euskal Herrian. Aldiz Hego Isurialdean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta giro ateria izango da. Arratsaldean iparpartean ere atertu egingo du eta hodei baxuek desagertzera egingo dute eta Hego Isurialdean aldiz arratsaldeko lehen orduetan giro eguzkitsua izango da. Arratsalde erditik aurrera erdi eta goi mailako hodeiak ugarituko dira mendebaldetik barrena, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Goizean ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean aldiz ipar-ekialdera egingo du, temperatura minimoek bera egingo dute, 7 eta 13 gradu bitartean errendituz, maximoak aldiz gora egingo dute eta temperaturak atseginagoak izango dira, ipar partean maximoak 18 eta 21 gradu bitartean joko dute goia, eta Hego Isurialdean aldiz 20 eta 25 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Guzti hauekin geldituko era Lander, eskerrik asko eta asteburuan. Gero arte eta berdin. Joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak Iñigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon. Egunon. Egunon, Pelli. Bueno, ostirala aldu da. Zer modu zaudete? Bastante. Atzo afari izan genuen, gaur nire urteak direla ospatzeko, Pelli, eta... Zorionak! Eta pixka luzatu zitegun gaua, baina nahiko arpegi honak ikusten ditut hemen laborategian. Imanolena izain beste, baina orokorrean nahiko aurpegik era nahiko bizai honak, beraz, esango dugu, bai, ondo gabiltzala eta ostirala eta astea bukatzeko energia, indar eta gogoz. Ondo, aposten gara, nolako kontuak aipatu behar dituzue? Bueno, Markel Zeberio musikaria etorriko da gurera, Euskadiko Gazte Orkestraz hitz egitera. Kalean josteko eguna ospatuko dutela Ister Ormaiztegin eta horren arira, Marijo Ruiz de Azuazo berdintasun zinegotzia, Rosarito Berasategi partaide eta Nerea Magaian eskudatzaia elkarrizketatuko ditugu. Kokaina arroxaz ere hitz egingo dugu, ze, aipatu digute hainbat
medikuk, larrialdietako medikuk, azken aldian bastantetan egokitu zaiela hartatzea kokaina arroxa kontsumitu dituzten gazteak, eta horren inguruan arituko gara Osakidetzako larrialdi zerbitzuetako komunikazio arduradunarekin. Eta kokaina arroxa aipatzen du bere kantu batean, Bad Bunnyk, el tu si es Rosita aipatzen du. Bad Bunnytaz ere hariko gara, ze hor kontzeptu asko nahastuko zaizkigu, La Casita, bere zona bip horren inguruan izan diren kritiketan, feminismo reakzionarioa, machismo sistemikoa, marketingak sortu dituen aldaketa eta soluzioak. Saiatuko gara, hainbat esparrotatik gertatu den edo polemika guzti honi ere hausnarketa espazio bat sortzen, eta uste dut horrek eguerdiko 12etara erraz eramango gaituela. Oso ondo, adi ongo gara. Eskerrik asko eta asteburuan. Eskerrik asko zuri Bili. Eta gure partetik besterik ez, jada, aste honetan esan beharreko guztiak, esanak. Astelehenan ere bueltan izango era, baina ez kezkatu hemen Naiz Irratian informazioaren ariak ez duelako etenik. Ondo segi, aio! Naiz Irratia.